Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, zuek zai eukin nahi zintuztegun eta hortxe gabiltza hemen urduritasuna sortzen. Zer moduz hasi duzu eguna? Nik abesti bat darabilkit buruan etengabe eta gaurko egunarekin zerikusi txiki bat badu. Jakingo zenukete asmatzen zein den? Nik ustet badakitela. Gaur Kandelario egun da izan da, horren inguruko abesti bat izango da, Ez. Ziur, Sutagarren abestietako bat dela. Bai? Ba ez. Ez dakizuek gaur bikote izan dako bi famaturen urte betetzea dela. Gaur Shakirak 45 urte bete ditu eta Gerard Pikek edo Sal Pikek 35. Perdón, ya cogí otro avión, aquí no vuelvo, no quiero otra decepción. Tanto que te dabas de campeón, cuando te necesitaba, viste tu peor versión. Sorry, baby. Hace rato que yo... Nintzen ez dago goratzen, baina egia da Shakirak aipatzen duela bigarren eguna edo horrelako zerbait eta jendeak loturak egin dituela. Nik ala ere inigo pentsatzen nuen, Sutagar jarriko zenuela. Izan ere gaur, Aitor Gorosabelek ere urteak bete ditu. Aitor 45 urterekin hasi zen pianoa jotzen, bere anaia Arrebekin batera. Eta beranduago, 12 urterekin, gitarra klasikoa ikasteari ekin zion. Ondoren punk estiloan hasi zen, Lapoia eta Eskorbuto bezalako euskal taldeak mirestuz eta 16 urterekin, heavy metala ezagutzerakoan gitarra elektrikoarekin hasi zen. Napalm talde Eibartarreko gitarra jotzailea izan zuen irakasle. 1987an ikastolako ezagunak zituen Xabier Bastida, Asier Osoro eta Borja Rillagarekin elkartu eta denen artean Sutagar taldea osatu zuten. Taldearekin estudioko 11 disko plazaratu ditu, zuzeneko 4 disko eta hainbat bideo. Azken diskoa 2016an atera zuten eta bakarka ere aritu izan da. Gaur urtebetetzez betetako eguna da. Gainera honek, berezitasun txiki bat ere badu. Gaurko egunez, 1882an James Joyce idazle irlandarra jaio zen, eta gainera, 1922an hark 40 urte bete zituen egunean bertan argitaratu zuen Ulises novela. Idazle irlandarra askorentzat 20. mendeko ingelesezko idazle hoberena izan zen. Hizkuntza erabat menderatzen baitzuen eta hizkuntzaren baliabide guztiak erabiltzen jakin zuelako. Sei anaia eta 4 arrebetan zaharrena izan zen, baina zuen familia giro ona izan. Amak lan asko egin behar izan zuen familia zaintzeko, eta aita beti mozkortuta egoten zen. Horrek eragin handi izan zuen Joycerengan eta egoera hartatik ateraz zuen gerora, berea zuen hizkuntzaren sena.
Hizkuntzekiko interes berezia zuen, horregatik unibertsitatean frantses eta italiar literatura ikasi zituen, eta liburu asko eta askotarikoak irakurtzen zituen. Bizitzan gorabera asko pasa eta gero literaturarekin zuen harremana estutu zen, eta obrak argitaratzen hasi zen. Poesia, ipuinak, nobelak eta antzerkiak idatzi zituen, eta horietan ezagunenetako bat Ulises izan zen. Mikel Lauaberak abestia egin zion, Joyceri. Never was my I'll row and I see us not be nothing much now at night. Gaurko egunez, 1922an argitaratu zuen Ulises. Askoren ustez, 20. mendeko ingelesezko eleberririk onena dena. Homeroren Odisea oinarri hartuta eta antzekotasun batzuekin, Ulisesek Dublin nola igaratzen duen kontatzen du, baina horretarako bi pertsonaia erabiltzen ditu nagusia den Leopold Bloom eta Stephen Dedalus gaztea. Hain ospetsua den liburua 18 ataletan banatuta dago, bakoitzean estiloak aldatzen ditu. Erabiliena bakarrizketa da, pertsonaiak pentsatzen duenaren bidez kontatzen du historia, eta tira, 18 edizio izan ditu gutxienez liburuak eta 11 hizkuntzatan itzuli da dagoeneko. Beste abentura baten hasiera ere gertatu zen 1709ko otsailaren 2an. Egun hartan gertatutakoaren ondorioz, Daniel Defoek Robinson Crusoe novela idazteko inspirazioa izango baitzuen. Just one more rolling the road, my Robinson Crusoe. You were just another entity in my skin. You were just another blow who danced with my air. You were just another girl from the corner of a gold mouth. But you were the one and only to break the net and grow. To break the net and grow. Ostiral hartan, Alexander Selkirk, itsasgizon eskoziarra erreskatatu zuten Txileren mendebaldean, ozeano barean zegoen irla batetik. 5 urtez egon zen irlan bakarrik, 1704 urrian itsasontzi batean zegoela kapitainarekin eztabaida izan zuen, eta kapitainak zigor modura irlan utzi zuen. 1709ko otsailera arte egon zen bertan. Duke izeneko itsasontzia erreskatera joan zen arte. Bere biziraupenaren historia asko zabaldu zen Ingalaterrara itzuli zenean. Inspirazio iturri bihurtuiz Daniel Defoe idazlearentzat. Urte gutxi pasata, 1719an Robinson Crusoe argitaratu zuen. 1721 hiltzen itsasgizona eta haren omenez eta novela ezaguna kontuan hartuz, 76ko urtarriaren batean Robinson Crusoe izena jarri zioten ofizialki Selkirk egon zen uharteari. Ez gara abiatzen orain, balako uhartean ez dago itxasorik, kartzelak badaude baina ez daukate aterik, ez da gertzen mapatan ez baitago mugarik, balako uhartean ito ditzagun penak urezko pistolekin, jogaitzatela poliziek burukiekin, eta diktadoreek barregin dezatela. Itxasotik lurrera salto eginez 1974an Txinako Shanxi izeneko herri batean nekazari batek buztin egosi gorriko gerlari baten zati bat aurkitu zuen bere lurretan. Mendeko aurkikuntzarik garrantzitsuenetako baten hasiera izan zen ura Txinarentzat. Nekazari xumeark terrakotako gerlarien izebergaren punta aurkitu baitzuen. Terrakotako gerlariak terrakotaz eginiko estatuen bilduma da. Qin dinastiako Qin Shi Huang Txinako lehen enperadore izendatu zutenaren armadako gudari eta zaldiak irudikatzen dituena. Ileta arte mota bada, gerrako formazioan kokatuta daude eta Qin Shi Huang enperadorearen hilobetik 1,5 km kokatu dituzte.
2007an egin zituzten kalkuluen arabera, 3 hobitan banatuta zeuden, eta denera 8.000 soldadu baino gehiago zeuden. 150 zalditeria, eta beste 520 zaldik tiratutako 130 gurdi. Militarrak ez ziren beste irudi batzuk ere aurkitu ziren. Hala nola, akrobatak, indartsuak eta musikariak. Aurkitu genituen gure ametsak, aurkitu genituen itzalpeak, aurkitu genituen gure izarrak, aurkitu genituen aspaldiak, aurkitu genituen lehen jolasak, geure izpiak egun sentian, aurkitu genituen lehen kantua. Izugarrizko aurkikuntza izan zen bai, baina urritu gelditzen da hura, ez? Nik gaur egun zer gertatzen den jakin nahi dut, edo agian ze guraldi egingo duen, ze ona etorri naizenean hotza egiten zuen, eguzki atera da, berriro lainotu da. Horretarako nena eguraldiaren fraileari begiratzea izango da, horrek noizbait asmatzen aldu, edo bere garaian Peio Zabala fraile eta meteorologoak asmatzen zuen bezala egiten du? Nik ez dakit, biei ez diet kasu askorik egin inoiz, baino egia da nire amonak Peio Zabala askotan entzuten zuela. Gainera, kontuan hartuta, gaurko egunez hiltzen Peio Zabala. Oñatiko Arantzazuko santutegian Fraide Frantziskotarra izan zen, euskal idazlea, irratiko aurkezlea, musikazalea eta meteorologoa ere bazen. Oso entzuna izan zen bere heriotza bai. Nik orain, webgunetan begiratzen dut eguraldia. Naiz eta gaur Pensilvaniako marmotaren bidez jakin dudan, neguak beste 6 aste iraungo dituela oraindik. Egia, gaur marmotaren eguna da, Amerikako estatu batuetan, eta, hartzarena Euskal Herrian. Bai, eta ez egunen munduko eguna ere bada, ez egunek munduan izan duten eragin eta ekoizpen positiboa azkonturatzeko eguna. Eguneko beste milaka eta milaka efemeride gehiago esan ditzakegu. Baina tira, aurrera jarraitu beharko dugu, ezta? Bai, arrazoi, eta gainera gero Xabi Tolosa ere zain izango dugu ziurrenik Madrildik. Sekzio apartarekin dator, dakigunez GPT txata erabili du sekzio bat ondo nola egin galdetzeko, eta nik galdetu beharko diot, ea noiz hasiko den sekzioa izaten, ez? Bai, galdetu beharko diozu eta nik, Inigo Aranburu etorriko denez, kafe hutsa hartuko du gurekin gaurkoan, ea Dublinen egon den galdetuko diotagian. Ba, segi ezagun aurrera, ez? Otsaiak 2 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete! Zuekin! Ai, ez dakiz esan, Oiana. Lasai, arratsaldeon. Oiana Maritorrenaren be, arratsaldeon. Zuekin Jaun Andreok hemen batazbesteko adina jeisteko fitxatu genuen eta konturatu gara bizkate zartuta bilela. Arratsaldeon zuri bai. June Ramate Ibarguren arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen zartuta dagoenan naiz ez da egin dudan, baina erdi tortiko lisola Robocop xamar nabil atzotik eta barre egiten didate ingurukoek hause bizimodua. Izkitan nari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur 523 du bigarren kafeak, otsaiak 2 besterik ez, gu hemen 3 gara, arratsaldeak 4 eta 17 ditu oraintxe, hazezen baki festa, ezta? Horrengo 2 orduetan zuekin izango gara hementxe naiz irratian bigarren kafean, ongi etorri.
dantzan asteko moduko kantu aukeratu dut, Oiana. Earki. Hau gure garaiko da. Zarragoa! This will be an everlasting love. This will be the one I've waited for. This will be the first time anyone has loved me. Oh, I'm so glad he found me in time, and I'm so glad that he rectified my mind. This will be an everlasting love for me. Because you've shown me just how much you care. You've given me the thrill of a lifetime and made me believe you've got no thrills to spare. Oh, this will be an everlasting. 1975 Inseparable diskoko lana dau. Beraz, bai, Oiana, gu baino zartxagoa, Jakina. Natalie Cole ondia 1950ean jaio zen. Bueno, laizter gaurko egunez, esango dugu, ze otsailaren 6koa da bera, eta 2015ean hil zen, baina tira tartean lan mordo utzi zuen, eta ze flow, Oiana Maritorenak enbe, zein da zure flowa gaur? Kontuatu naiz, naizela zu inspiratzeko gai, eta hori etxe gustatu, maite dut eza, baina lasai ezkera hor sartuko urranditan sartuko binateketa. Ui, ze txusia hori. Ez, hori txantxa batzen. Maite duta ekarri dut, oso xinpea. Badiru digu, zera, urte asko elkarrekin dara matzan bikote bat, eta jatzaitut erakartzen, ez duzuan hau sortzen, ez da, nauz inspiratzen, oian, nik ustut, baietzan, igual inbardu berrasmatu, gure arteko txispa radiofonikoa. Venga, eta nola ingo dugu hori. Bueno, Xabi Tolosari eskatuko diogu GPT. GPT txatean kontatzeko. Zein da zure maite dut, Oiana, bai, horkatu. Ez, lasai. Batzuetan, nagikeria edukiarren, esaten dezunan, ez, venga, egingo deta aurrera, eta nagikari hori gainditzen dezunean. Totakeri badani oso folklorika naiz. Eta asteburu hontan, Donostian behintzat, ospakizun asko daude kaldereroak, agate deuna, inudet hartzaiak, eta nik, parte hartu nahi dut guztietan, beti bezala. Eta orduan hasieran izen ematekoan ez, pentsatzen dezu, asteburu bat libre ukitzia lanik ez, lana badaukat berez, baina egia da, astean zehar lan egin eta asteburutan lana daukazunean, gustora hartzen dituzula jai egun horiek. Baina olako zerbait egon eta nik tentazioa izaten dut izen ematekoa, parte hartzekoa, hor saltxan sartzekoa. Eta hasieran, burun zalantza ez, igual ez, eta, baina gero nahi pena mateit, eta orduan izena eman, eta gero entxaio eta jun, eta esan, ze ondo, ze gustora berriz ere jendea ikusteko aukera daukazulako, olakotan nik behintzat urtean behin ikusten dutelako jende asko, gehiagotan ez daukagulako agian harremanik, baina gainditzea puntu hori ez, nagikeria sortzen zizun puntu hori, bueno, eta gero ze gustora egiten dituzun gauza horiek, eta ze pozik ni poxi jartzen naizelako, eta behintzat, jak hori egitea gustatzen zaitu. Nire gaurko maite duta da, dio, gorkak, gorkak dio, nire gaurko maite duta da, Xabi Tolosa, zekarriko do? Auskalo. Ez dakit, nik espero nuen irrati sekzio bat ekartzea, gorka, eta ez dakit, esan digu GPT txatari galdetu dira nola egin. Ez dakit, impostoraren sindromea zitzein dugu azken aldian, ez dakit nik ezote den Xabi Tolosa impostore xamarra izango. Baina segituan azalduko digu hau. Gero dio gorkak, joian, aurrengo urten abixau, nik nahi dut, apuntatu. Zeinetan, gorka, aipatu ditun hogeita zazpi horitatik. Saltxero xamarra data. Ai, ama. June Romateti barguren, zein da zure maite duta? Nire maite duta da, saio honek inditela konturatzea, zenbat efemeride dauden egun bakoitzean, ze sarrerak prestatzeko askotan efemeridetara tiratzen degulako ez,
Eta atzo gaina etxean kontatu nunean, aizu sarrera egin berdet, eta, bueno, bilatzen nahi naiz efemeride dauden, azkenean bukatu zuten bai nere amak, bai nere aitak, bakoitza bere mobilean jarrita otsailaren bia, eta eta ezakizein jaio zen, eta ezakizein hiltzen, eta ezakit, gustatzen zaizkit efemerideak. Bai, azkenean sortzen dute, aukera birtopatzeko, ekartzeko gurera, gure egunetara, badagoneko ez dagoen jendea, edo badagoena, baina pixka eta aztuta daukaguna, edo batzutan, ez? Shakira eta Pique ez dauzkagu aztuta. Aztu nahi genituzke pixka bat egia esan, baina tira. Nik hemen gogoratzen ditut. Bai, ez da? Bai. Bestela zure bizitzan ez daude? Egia esan ez? Nik ere ez, baina gaur ere etorri da Goiuri bisitan etorri zen goizean, pare bat aldiz etorri da gaur bisitan, eta hor txatea ditu, ez da baidarako hainbat gai, eta beste zintzen Shenyun, nola da? Bai, Shenyun, China antes del comunismo. Aipatu genu. La China antes del comunismo, ai ama, ze pereza. Nik maite dut, sarrerak sortzerakoan, birgogoratzen dituzun kantu horiek, eta hau, Naixan taldearen, Axular eta konpainiaren badako uartea, oso kantu politia da, eta gogorarazten dit, bira bat egin genuela, Manente taldean jotzen nuenik, Naixanekin batera, hainbat gaztetxe eta gertokitatik, eta, harreman oso politien genuela, eta berairako desentekin topatzen aiz oraindik, Axularrek estudio badauka, ez da inbestean izan nintzela, urte pare bat, hiru edo grabatzen beste talde batekin gauzatxo bat, eta bai, eta ez dakit, batean kanto berreskuratzea politia iruditzen zait, eta kanto bereziki politia iruditzen zait, batez ere konekatzen hau beste garai batzuekin. Barregin dezatela, ohartu arte, indirela. Eta noski maite dutak aipatzen ari garela, gaur gure lehen kolaboratzaileari eskatu beharko diogu bere maite duta. Gero egurra mango diogu, baina orain goxo hartuko dugu gurean. Xabi Tolosa, arratsaldeon, Madrildik zuzenean non zabiltza? Ez, horrengoan Madriden dago, etxen, erdi gaxo, baina... Esen bai, bufanda ikusita pentsatzen hau igual, Café con leche in de Plaza Mayor, nola zen beste historia, hola azkaute zen biltzan. Antzeko, bai. Nabari da etxen da, hola, ez dauko kalefakzioa gaina etxen, hola bizi bergea. Baina goxo gaudeteni bero sentitzen naiz zuen inguruan. Bueno, pelote alde batera utzita, zina zure, ora, nola izena du? Hau bofur da, gainen igotzen nahi zieten katua. Oso maitakorra da, oso, eta, badaki geixo nahola, eta horretik aizaizkit hor, matxa. Aizue, irrati zentzuten gaitu zuenok, guk Xabi bideo diez ikusten dugu, streamingez jarraitzen gaitu zuenok ere ikusten ari zarete. Bofor, Xabiren katua bere, magalera, edo bere soinera igo da, eta hor da bil, eta horregatik gure komentario. Xabi, zein da zure maite? Beida, nik maite detena da, lehen ditzen dezue marmotaren eguna, edo musarra, edo zein nola ditzen zaion euskeraz. Claro, ez dezu aipatu pelikula famatua, Atrapado en el tiempo, zeda, naita... Zuri galetzeko, ez da? Badakizu, gure eskaletan jartzen du. 5:20, Xabi Tolosa, sekzio aparta. 4:20. 4:50, marmotaren eguna, hartzaren eguna. Ze hori eskaletan. Hartzaren eguna. Eta esan dit, behan ikuste, Xabirekin bukatuta, sartuko gala hemen, baino Xabi mantenduko degula gurean, ze fijo, marmotaren egunaren pelia gustatzen zaiola, edo badokela anekdotaren bat pasazaiona, jundala, ostegun batean norabaitea, asteazkena bailitzan eguna errepikatuz, pegatzen dio bila, eta bapatean etorri zara, eta tanba. Taka, konexioa dauka, Osa, urruti bizia, baino... Oso gertu bizi izan dakoak gara, hori ere egia da. Hori, oso gertu. Baina, ez, beste galdik esaten joan pelikula oso guztoko detela. Gaina da pelikula bat, claro, bere garaian, hau da, 80garren hamarkadakoa. Ez, 80 uste, 83ko uste da la pelikula, ezta? Eta, claro, da, komedia romantiko bat, eta ni orain, nire ikaslei komentatzen diet, eta asko ez dut ez da ezagutzen. Pena ematen ditzen, nire ustez klasiko bat da, baina beldurra ematen ditzen, berez ikustu egin baet, nik uste disfrutatuko detela, baina igual, ez zait
txikian itzanen sentiarazte ziten zirrara berdina sortuko, eta gertatu da zaizuen pelikularen batekin hori, beti esan dizuet, kriston pelikula da, eta berriz ikusten dezunen esan dezu, aiba, jaztu hain beste funtzionatzen. Barkatu, eskekatua, lepora ikotzen da izait. Ikusten bai. Baina, bueno, ondo dago, hau ez maltrato ez ezer, Osa, beha pozi dago. Barkatu. Besarkatu nahi zaitu, baina ez da konturatzen, bere azkazalek eta akaso lepo inguru horretan ez dutela graziarik egiten, ez? Bueno, horregatik daukete baita bufanda, orduan. Ez dago arazorik. Ez, hori, pelikula oso gustoko detela, eta gustatuko litzaidakela, jendeak ikustea. Egia da orain dela gutxi, ez da ikusi duzuen Palm Springs, dago pelikula bat bere ondorengo emozionala izan liteke da, orain dela urte pare bat estrenatu zuten, Andy Sambergek protagonizatuta, eta sekulako pelikula da, baina honor bai... Banik ez dut... Galdera zan, zen baite dezu, maitet pelikula, hor txiko dugu, beste da. Camila Mendes ere dago pelikula hontan, ikusten. Hori da, bai, hori da. Oin aipatu duzula, akaso, El Día de la Marmota pelikularekin, ez dakit nola izan zen ingelesezko izenburu originala? Da. Ok. Igual remake bat edo ondo zan, ez? Pixkate gaur egun gora ekarriko duen zerbait. Bueno, akaso, aipatu duzun horrek betetzen badu funtzio hori. Duela gutxi ikusiron ez dakizuek zale izan zareten. Ingelesezko izenburuaren bila nabil, esango dute. Direcho Tomorrow... Ez, Doktoren Alaska nola zan, Northern Exposure, bai. Tramaren aritako bada, eguzki gutxi nola dagoen bertan, melatoninaren trapitxeoarekin, badagola hor festa pixkat. Eta, gaztelerazko bersioan, Doktoren Alaska bersioan, filminek remasterizatuta, jakin dudanagatik, bai soinua eta bai visualki ere, pixkate birkoloreztatuta edo pixka bate, ez da egite HD-era edo pixkat urbilduta edo ez da egin nola egin duten, ikusgai dagoela eta egia esan gogoa daukat harrapatzeko goitik bera filmineko suskripzioari etekin pixkat ateratzeko, ze hilabetetan ez dut ez ikusi eta ordaindu nabil, Northern Exposure edo Doktoren Alaska delako hau. Eta remakea ez da, baina, pixkate berritu. Jende asko izaten du oso serie klasikoa da eta oso omen da, nik ez dut inoiz ikusi. Baina galdera bat egingo dizuke, oain egin duten HD remakeizazio edo horretan, zuk uste duzu adimen artifizialak erabili dituztela gauzak automatizatzeko? Seguro, eta pixelen bilaketak eta kointzidentziak eta birsortzeak, ia ziur esango nuke, baietz, adimen artifizialak izan duela bere lana, bai? Segurazki, bai, ze gauza asko automatizatzen, denbora asko gainetik entzen digute, eta gauza asko erreztu litazke adimen artifizialak, baino oso kontuz zibili berreko gauze dira. Ze, nik gaurko gaia, ez dakit nahi sekzioarekin hasi egitezke, baina nik uste bastante interesantea dela, ze salseatzen datu naiz, inteligentzia adimen artifizial batekin, chat GPT izena du, ez dakit ezagutu dezuen, edo saiatu dezuen, edo probatu dezuen. Oso proba txiki egin genuen, baina hemen eitzin genuen zertxo baite horri buruz, eta gainera, uste ondorio zatu genuela, euskeraz ez dagoela oso prestatuta. Ez, oso izkera trakatxa dauka, egizan, bastante traketxa. Trakatxa oso hitz polita da, Xabi, zeda traketxa eta akatxa hitz bakarrean esatea, ez? Da sortu dugu euskaltzen dituko diot, eta sartu. Hori nahiko trakatxa da, ez da bakarrik traketxa, baizik eta gaizki dago. Gaizki dagoena, trakatxa. Aizu ego, bestela ez dakit, Kika Monerrizei beste deituko jo, tartika pasatzen da gure saiotik gustora ibiltzen da bera mendik eta gu berarekin ere bai, eta laizter etorriko da, beraz aipatuko diogu bai. Trakatxa, hortxe daukazuen. Hau da nire, honekin janik sekzioa indet, gaurko, ez? Ya bai, nik uste, lehenkoan haitu ginen ez, pixat sitcomen inguruan eta, hau sitcom bat balitz, Xabi, momentu hontan. Akaso sekzio apartak behar ditu momentu batzutan olako... efektutxo batzuk sartzen joatea, Xabi. A ver, sekzio... Hoi nik uste soberan daukela. Baina, bai sartu ditzazkez, jendea negarrez, edo jendea garrasika, edo
jendea nervioso azken finean, zo pentsatu emozioak hemen, piripiri. Hau bale, bai, Xabi. Igual. Ziste txarremate egiten baduzu edo hori ere prest daukat. Izan leike. Baina hori ez da gertatuko. Ados. Beraz, GPT txatean ibili zara, ezta? Bai, kontua da, lehenik eta ben, barkaben eskatu beharra daukat, ze badirudi nahite egiten detela, baina nik sekzioa ondo prestatzeko asmoa neukan, aurreko astekoa izan zan pixkat, esplikatu, idei honekala sekulako sekzioa egiteko. Bai, eta gaurko espero genuen sekzio bat. Bai, baina gaixo naiz. Ezin izan dut behar dan bezala lan egin. Oiena, zuri ikaslezea, ez? Bai. Zuri ikaslek eta horrelako Aitzakia merkea. Aitzakiari gezurra dario. Bufanda jarri den, jarri hemen arrai pixka bat bufandan, boforri gotzeko momentu batean, jena, oso tipo azkarra zeda zu, hori badakigu. Eskertzen da, benetan. Baina ez, benetan, oso gaixo naiz, eta badizue, sekzioa parte prepatzeak, ordu asko dakartza, lan asko dauka, eta ezin izan dut uneko egon. Baina hala ere, kontua da, gehatutan egola kompositore batekin saioaren openinga edo jingela grabatzeko. Eta naiz da gaixo hon, gaur grabatu gara daukagu, gaina presupuestoa egun hortarako gara inaukan, eta grabatu genuen. Badakit ez dala jingle definitiboa, ez da igual, aserako abesti definitiboa, baina behintzat momentuz badaukagu zeuze sekzio hasteko. Orduan... Zuekin! Bigarren kampean! Xabi Tolosa eta bere sekzio aparta! Joder! Bueno. A ver... Ez, entzulek esan dizagutela, ze uste duten. Zer, nik biztara badirudi gero nina izela hemen... Bai, erabakiak eta zorrotza eta... Mr. Ozpin, ez? Mr. Ozpin. Piskat. Bai, gaur igual Mr. Ozpin, baina tira. Hor bai jarri berko zen dukete... Gero, dauzkat, hau bai dara pixkate txungoa, dauzkat pixkat panel desberdinetan... Ez, hori. Hau etzan. Ez. Hombre. Bueno, Dena batera pixkat. Ozpin jauna, bai. Hala ere, harritzekoa da, zindagizuet, ez du loiek egitazko zigela, baina hain, entzuten dezunen kanpoz, ematen du, brometan egitzela, baina egitazkoa zan. Inor pentsalezake aktorea zarela. Ona edo txarra, haizu. Baina, beste gauza da. Baina, bai, egia da, osea, betetazkoak ziren. Ostra, bai, ez du hori harimati dator. Bai. Grabatu nunean, asko zokera honean. Baina ikusiko ninduzuen, zombi moduan. Behintzat, hori egin dut, badaukagu kabezera, ikusiko dugu... Badaukagu kabezera, Xabi, pentsatzen dut hau, zu esan bezala, behin-behinekoa dala, eta... Bai. Ez, honekin uste zenun gehatzea, bale. Nik asmoa dukan eskatzeko presupuestoa beste bat grabatzeko. Bai, eta gero igual, musikari ere esan behar diozu, lausotasun minimo bat behar duzula, deskuiduan gaixotzen bazara, egun hortan zinezula grabatu, ez? Ez que egun hortan bakarrik zeukan gehatzea, eta... Bueno, ikusiko dugu rengoako. Zer gatu zinean, Ennio Morriconerekin edo nola dugu? Antzekoa, behak esan ziten, bazala, Ernio... No, barkatu, Ennio Morricone hilda dagoela, baina beste norbait. Baina handela gutxi, ez? 2008, esan dudanean zalantzan geratu naiz, eta esan handela gutxi. Zure nekroporra hartan etzen dukan, ez? Nire nekroporra, alengon june bat zegoen hemen. Bai. Nire nekroporra gero eta gertuago da, ekainako 30 uste zala fetxa, ez? Bai. Hori nekien, inigo? Zuk ezagizu nik badudala postu bat, jatetxe oso hon batean bazkaltzeko zuk ezagutzen duzun pertsona batekin eta eztabaidan dagoela ekainako 30 baino lehenago edo beranduago hilko den pertsona bat, eta ez dut esango norden. Hala, enekien? Hau ja, bigarren kafeko mitologia konsideratzen da, ez? Lorea. Pertsona hori ere bada Euskal Herriko mitologia, ez? Mitologia beste kontua da, baina personaje hola oso ezaguna, maitatua...
Ez. Bira, pentsatu, Ez. Ez bai, mitologia esaten hori da, bigarren kafe barruan, supuestamente, behar du historia bat. Bada, gurean mitologia da, Lorea. eta herrian mito bat da. Esango du. Eta zena jakin ezin dugu... Ez da musikaria, inor ez da dira pentsatzen hasi, hemen ez da gizerrez. Ez da musikaria. Ikusiko. Ez badakite hasi zarela zuiana pentsatzen. Bai. Gainera, oso guapa izan da, ze oianak egin duela pixka mikrotik urrundu, baina kamaran streamingez ikusten da. Espainiak irakurri zaizkio, prestamendian. Pentsaude, baina... Bai, gero, atzera behatu barko eta zer esan dute. Beraz, hemos jonda esperientzia GPT-arekin. A ver, sekzio hartu GPT-ari buruz hitz egiteko da, o nola da, ez dut oso ondo ulertzen. Ez, bueno, eskusa zan azken fine pixkatu kontatzeko, GPT hau, GPT chat berezi hau, ez dakinarentzako, OpenAI enpresak landutako chatbot bat da, azken fine da, automatikoki erantzunek ematen dizkizun chat bat, eta zuk daukezu hitz egitea zuzenean inteligentzia edo adimen artifizial honekin. Baina kasu honetan oso potentea da eta demostratu dute kapazak direla programazio testuak automatikoki generatzeko, informazioa bilatzeko interneten eta azken finean konversazio bastante koherenteak emateko. Ez dut esango sekulako lan perfektua egiten duela, baina momentuz ikastola eta eskola askotan debekatu dute erabiltzea. Zenik adibidez nire ikasleek askotan lanak egiteko momentuan txata erabiltzen dute. Eta igual 5 minututan egiten dute bestela 2 ordu eramango lieken lana. Claro, eta inteligentzia artifizial bitartez txatak erantzuten du azken finean interneten dagoen informaziotik, baina hain bilaketa ona egiten du ez, ikasleak bilaketa horretan murgildu eta pixkate, ea pasa eta informazio baztertu eta beste aukeratu egin beharren, jatena, sailkatuta, ordenatuta, eta batez ere oso lenguaia natural batekin hitz egiten du. Eta beldurgarria da, gauza batzuetarako. Oso erabilgarria izan liteke, baina, barkatu? Hoixe pentsatzen ari nintzela ni, ez? Beldurgarria, tapatean hori da eta hori da. Eta ez duzu, ez duzu gehiago bilatzen, ikertzen, hausnartzen, ez da, hori, jazta, egina, erresa, taka, beste zerbait. Hori da. Hau, gertatzen zaigu pixka bat itzultzaile neuronalarekin. Kontua da, itzultzaile neuronak itzultzen du, nik bintzat irabiltzen badut espainoletik euskerara itzultzeko da, baina euskeraz badakizu. Gai zara identifikatzeko ze puntutan akatsak dauden eta akatsak daude. Eta hori hobetzen joango da, baina oraindik ere uste dute euskara zeuneko 85, 86ko efizientzia bat duela programak, beste hizkuntza batzuetan espainolez ari zeuneko 83 uste dela, eta azkenen entrenamendu bitartez lan egiten duten enean, entrenamendu gehiago edo datu base gehiago eta bar. Baina, GPT txatari galdetzen baldin badiot, ez dakit, nortzen Ennio Morricone, hori jakingo du, Wikipedia pla, baina, beste gauza galdetzen baldin badiot, eta akatsik baldin badago, edo gauzak espadira naturalak, edo espadago kontrastera bateko bat, edo, hor pixkat galduago, zagur. Bai, eta nik gaina duela gutxi, ekerrezitatu nun Olatzarregi informatikari bat, eta gaina komentatzen zian, txatonek hartzen duena da informazioa gizarteak sartzen duena interneten. Orduan oso erresa dela, gizartean dauden, bai matxismoa, bai horrelako gauzak, sartzea ere horrelako testutan, bai oain dala gutxira arte, adibidez, itzultzen zen unean mediko jartzen zen momentuan, euskeraz gizonezko moduan itzultzen zula, eta erizaina emakumezko moduan. Eta horrelako gauza pila bat gertatzen diala, eta hori aldatzen berdela. Eta pixka da dela horrelako kasatan. Bai, hor argi dago, gainera bai probatzen dutenek eta badauketela nola baiteko pertzepzio bat eta azken binen beraien zehara bideratzen dutela. Oso famatu izan zen beraien ere baita, demostratzen zutela estatu batuetan baziela xaboia eskutera botatzen zuten makinak, eta zuk eskua azpetik basatzen zenuen, xaboia botatzen zizun. Baina esku txuria zeukatenekin bakarrik funtzionatzen zuen. Zergatik hori programatzeko garaian ez zutelako pentsatu, edo etzeudelako lanean eskua ilunagoa zeukan jendea. Ordu, klaro, oso bisualki, benetan oso
oso demostrazio, hori, beldurgarria zan, azken finean. Beldurgarria baino gehiago tristea esango nuke. Azken finean, noski dituta gaude gauzak gure erara pentsatzea eta ez pentsatzea besteengan. Baina, bueno, kontua da, nik chat GPT honekin, bazuek ondo esan dezuen bezala, kontu zibili behar dugu, azken finean berak nolabaiteko autoridade daukagu zeg esaten dizkizun momentuan, eta zuk aurrez ez balin badakizu zertaz aritzaren informazio bilatzen, oso zaila daukazu separatzeko egia zer dan edo noiz datozen trakatx horiek, lehen esan dugun bezala. Eta hori da azken finean, bueno, denok daukagu lagunen bat pixkat toloxa, pixkat toloxa bere bai, gauza guztietaz hor pontifikatzen duna, baina gero ez dakizula egia, osea, berez esaten, nahi kontaz nire iritzia emango eta gauzak esango ditu, eta hola dia, eta igual ez diola. Azken finean chat horrela tratatu behar dugu ere baita. Ez pentsatu gauza infaliblea da nikan, baizik eta, bueno, herramienta bat eta gauza batzutarako erabili daiteke, eta beste batzutarako, igual hobe dugu pixkat kontuzago ebili. Ni saiatu naizena izan da, galdetzen zer beharko nuken sekzio aparta, benetan sekzio arrakastatxoa izateko. Eta galdera egin bezen lester, erantzuna segiton eman ziten, eta oso argi, eta nik uste bastante koherentea dela, ze irudituko zaizuen. Alde batetik esan dit, kalitatezko edukiak behar ditutela. Esaten du, garantzitsua dela, nire publikoari eduki interesgarriak eta baliotxoak eskaintzen ari naizela ziurtatzea. Hori, errex, eduki hau oso ona da, kantua nire sorbaldara igotzea oso eduki baliotxoa da, azken finean. Ez dakit entzun dezuen orain, baina katu gorra ere karrasika atxu da, fondon. Gorra da, ez du kontrolatzen. Bueno, de hecho, kontatu nizuen bi katuen arteko historia, ez dakit denbora daukagun kontatzeko. Bueno, segun gehiago gero kontatu nahi duguzun, kontatu. Bueno, a ver, momentuz aprobetxatuko, ja que bandikan ez duten sesio aparta kantzelatu, momentuz bisa joaz, a ver zenbat irauten duen. Ikusiko dugu, osea, ikusiko dugu. Aurrekoan gonden pixkat lantalde, ez dakit nola esan, dantzan nola oiana etzegon, june etorri berri zan, orain dela oso gutxi hasi zan gurekin bueltan, baina gaur ja esan dezakegu hemen ekipo ofiziala gaudela. Bai, vamos! Eta beraz, zuk jarraitu lasai, gero balorazia egingo dugu. Bale, bueno, gero komentatuko duzu orduan. Ikusulekin, entzulekin komentatu. Noski, Gorka Santestebanek bozkatzen nahi duzuzuk, zeharkia maitatzen zaitu. Noski, hori da, apa Gorka, maitatzen zaitu. Eta Gartxotek ere bai, atzo Gartxote hemen ontzan da, Xabi Tolosa hasi alazek, noski. Gartxotek kontatu izuzuen pixukidek izan ginela. Kontatu zigun bai. Eta gauza gehiago ere bai, baina hemen ez dituguna kontatuko, Xabi. Ondo. Bueno, airean gauza batzu kontatu edo. Ezke, adibidez, kontatu zizuen, beste pixukide bat genekan, Leire izan da duna, Leire, puxu bat, seguro izela bigarren kafean zuten, oso desordenatu dana, baina nivel berexia. Eta Gartxot, bere lehenengo astea etxean sartu zanean, behin etxera sartu bezan ester, ikusizun Leiren gela eta karraxik hasi izan pentsatuz lapurtzera sartu ziren. Serio? Bai. Osea, pentsatu zuen, norra sartu zara, ez dakize, kajoi guztik eta... Segundu bate, Xabi, hau asko gustatzen zaigu bigarren gazen gauzaik egitea. Gartxotun zain, badakigu entzuten hori zarela, Xabi Tolos ari da kontatzen, behin zuen pixukidaren gela hain zehola desordenatuta, zuk pentsatu zenuela, lapurtu egin ziotela eta juk hasi zinela nahi dugu, honen inguruan, zortziko txikian, bueno ez, baina, 40 segunduko bueltako audio batean kontatzea ze demontre pasazan eta nola flipatu zenun egoera horrekin. Xabi Tolosan egazun muxua bialdiozu Gartxoti. Muxu handi bat, Espainetan gaina, Gartxot. Hoxe Gartxot, konta eguzu. Hori da. Laizter izan audio bueltan, lasai. Ondo, berren bezala. Bueno, kontatzen dijon ezan, katun asuntoa, bastante interesantea da. Katut, bofurrek, gaine egozeiten katu honek, ez dauzka hortzak. Batek egin zuten, ez dauzka hortzak. Batek ez dauzka hortzak, eta besteak gorra da, eta ez dauka isatxa. Osa, isatxa dauke. Badirudi, uteroan edo etzala ondo desarrollatu. Enuke insensible izan nahi, eta enuke animalisten bat ofenditzea baino. Esan daiteke zuk bi katuekin osatzen duzula katu bat. Katuterdi, esan nuke. Katuterdi, katuta eren, bai, hor non bai. Gutxura, bai. Ados.
Bueno, hola. Ba, kontua da, claro, hortza falta zizkiona da, bueno, jengibitis kroniko zeukan, eta kendu zizkien, eta ordutik oso pozibizi da, osea, ez da prekupatzeko ezer. Sano dago eta pozibizi da. Baina, kontua da, sartu genionen beste katu gor hau, katuek askotan, berein artean, batez ere txikiek dianean, interakzioak egiten dituzte, kozka batak besteari eginez, pixket jakiteko zenbateko indarrarekin kozka egin behar duten. Eta, klaro, kontua da, alde batetik. Izatxa ez daukan katuak, beste izatxa oso gogozun, oza, grazi iten zion, eta orduan kozka iten zion izatxean. Hori, gizakia bezala, beti nahi dugu ez daukaguna. Hori da, izatx bat ikusten dugun bakoitzean, kozka ere dugu, ez? Suposatzen. Bai, jakina. Gertaliteke, ez gara detaietan sartuko, baina gertaliteke. Orduan, kozka egiten zion, eta normalean katuek, hori, esan bezala, indarra neurtzeko, karaixi egiten dutenean, besteak uzten du, kozka egitea. Eta, klaro, karaixi egiten zuen, baina nola gorran ez ziren entzuten. Orduan, klaro, besteak jarretzen zuen kozkainez indar guztierekin, eta gaixoak, hola bukatzen zuten. Baino, hain launa die, eta dena ondo, Elkar kozkaite diote, baino goxo, maitasunetik. Hori da. Kozkaitea, beti konsentimentoarekin balin bada, hor nahi zuen nahin, eta... Eta bata besteari maite zaitut esaten diote, baino begiradarekin ze hau zeliok entzungo. Hori da. Badakizue katu batei musu bat bidaltzea dela begiratu eta begiak zea istea motelki? Ah, bai? Bazen egiten? Bai. Osa, katu bati begirada zuzen mantentza balin badiozu. Eta idan hori, pertsona batekin, igual musu batean aizitzen. Ba, igual. Osa, kontua da. Gezurra da, ez du mikro hartu. Ba, igual. Begirada zuzen mantentza balin badazu katu batekin, pixkat desafiantea izan liteke. Orduan, begiratzen nahi balin bazea, baino hori begia iste balin badazu, motelki, astirotxu, aizean da demostratzen ondo eta seguru zaudela eta gustoko dezula aurrean daukazuna. Bai, hori da. Eta bain, joan beharko dezu eporai Aleiko festetan esantzen duten ez? Kriston festa... Bai. Aleiko komentatzen duten, jendezko ligatzen duda. Baina, Aleiko pintxopotean egon zaitezke, eta komunera joan pixeitea, eta ezin komunera sartu, eta komuna pixka balantzaka egotea. Ba, hori da, aurrez, barrun daudenak, segurazki alde batetik bestera hori da, begiratu, eta... Bai. Perezoso resucitó, bienvenido al mundo. Zergatik metroaren momentu honek, eta Xabi Madrilen da hola, eta Madrigo metroak ikarri didaten gogora Ismael Serranoren rekuerdoa besti hau, eta hola xe jarri zuet. Metro. Aburrido vigilo las caras. Ui, Xabi, uste te kontagiatu dezula, June. Mikrotik. Segurazki. Gaur egun internetez ja inteligentzia artifizialarekin ikuste dena dela posible. Dena hori da. Bueno, Xabi, orduan, GPT-ak zegiago kontatu dizu. Begira, itzen dugu. Zoa zela edo... Zer? Zesan dizu, bide honetik zoa zela edo... Oso honetikan, Osa, zoriondu egin dago gaina. Esan ez, sekzio aparta, sekulako izango dela. Baina, ikusiko duzu zergatikan, alde batetikan. Esan dit, entzuleekin interakzioa mantendu behar detela, edo bultzatu behar detela. Sare sozialen bidez, eta inkestak, eta bar. Eta pentsatu dut, lehenik eta bain, orain jake jingle hori daukagun, igual jendeak badokala esatea zeirutu zaion, edo aldatuko luken, eta hortarako daukago erabiltzea sare sozialetan. Nola ditzen diozu hashtag? Traola, sekzio aparta. Eta, pixkat komentatu, narekin, badakit asko zeatela, eta kriston zurrun bilo egongo dela, mezuekin, baina, zuek, esan. Baina zu bota txio bat, eta gu etiketatu, Xabi, eta guke bertxiotuko dugu, eta igual Instagramen ere jarriko dugu, pixkate jendeak, olako kutsatxoa badago, idazteko, hortxe jendeak botatzeko, zure sekzio apartarako gomendioak. Hori da. Jendeak, komentatu ez da, azken fiaren sekzio aparta ez da nik egiten. Sekzio aparta denok egiten dugu. Denon sekzioa, ez da nire sekzioa. Ez da olako egozentriko izan nahi. Zaude pixkat, nola da, Yolanda Díazen alderdi politiko berria, Xabi?
nola izena du, gehitu edo lako zoze, ez? Bai, gehitu xamarga dugu, bai. Yolanda Díaz mentxe, sumar izango da, ez da? Gehitu. Gehitu. Pixkat gehiago izan behar dugu. Bai. Ados, no. Bai, pixkatola gatzea izu Virginia Díaz xamar. O Virginia Díaz ez, Yolanda Díaz xamar. Bai, dauket, beti nazten dut emakumeen izen azte izeratik. Bueno, zentzat. Bueno, uxi. Erxagoa Xabi Tolosa gogoratzea. Yolanda Díaz. A ver, izenak badauke, ez? Takit, bastante flow dauke. Horreatik ateazan, itzen genuen horreko nire baita, gezurretazko Xabi, anoetako pelotaria. Baitare. Kontatu nizuen, ez? EITB-tik handitzei atela noiz benka. Tani, aizoi Xabi, elkarrizketa eteko, tani, bai. Eta setu nazte galdetzen. Eta biharko partidua, tani, hostia, nizte nahi gizira dikat, ez? Igual, zure liburuari buruz, zure azken pelikulari buruz, zure azken sekzioari buruz, ez? Pixkate hor transmedia giroan, eta, bueno, edabiden arteko ze hortan, ITB-tik zu entrevistatzea bigarren kafean daukazun sekzioagatik, hori ere izan ziteken, baina ez. Noski, baina bendikan ez da gertatu, pena, baina bueno, iritsiko da, iritsiko da. Eta nahi dute zuk hitz egitea materialaren aukeraketaz, ezta? Materialaren? Pelotariek, Xabi, materiala. Eta zure materiala da, Eske honekin ez dago ez pelotan jokatzerik, ez irrati sekzio bat egiterik. Nola ez da, itenagia, zenbat demora daramak ikustezioetan? Txaliko bosta bueltan guk gaur film armotaren inguran hitz egin nahi genuen, baina, ez da, a ber, GPT-k ez, June kontatuko dizu, ze pasatzen dan film armotarekin gaurko egun, ez? Adibidez. June, kontatu zerbait Xabi Tolosari. Alba ez du GPT hau txajarri. Ez. Otsailean bian ateatzen dela urtero marmota. Pensilvaniakoa da berez ezagunena, ezta? Eta, egun hontan erabakitzen da, edo, hori uste dute, ea negua gehiago irango duen, edo udaberria gertu egongo den. Esango nuke Pensilvaniako herria udala pixka trakatxa. Bai, horregatik ez dut irakurri. Punxsuatzanwei. Ez, Panxatoni. Oi, zondo. Nola? La pelikulan esaten dute. Panxatoni. Ez dakit, nik badakit ez dakitela izen arraroak irakurtzen, eta orduan bazpada ere irakurri. Hori da ezagunena, baina... Baina leku askotan egiten da estatu batutan, Ameriketako estatu batutan. Eta, orduan egiten dena da, egun hortan marmota zulotikan ateratzen denean, zerua lainotuta baldin badago, udaberria astear dago edo, eta eguzkitxo baldin bada eguna, bueltatzen da hibernatzera, eta 6 astez gehiago luzatzen da negua. Hori da gaur egin duena, ez da? Hori da. Katxiz. Esan digu... Beste 6 astez. Hotza. Hotza ez dakigu negua. Bai, ez dakigu gotza. Ikusita abenduan ze pasatzen negua izan da ere, Bueno, alare, tradizionek badauka Euskal Herrian ere bere, eta Europan orokorrean neguko jaien eta beste garai batzutako referentziekin ere lotura, ez? Hemen, Kandelari egunarekin ere, pixkat lotutako hartzaren agerpen hori edo esnatze hori horrekin lotzen da. Ez da egit, lozorroari edo usteko aukerarik baute duten ugaztunek garai hauetan, eta horren erabakiaren araberakoa izaten dela, negua luzeagoago edo motzago, inauterien zikloarekin ere lotuta dago, baina ez dakigu oso garbi, non eta noiz agertzen dan hartz bat Euskal Herrian esatera, aizue, segi lotara neguak oraindik iraungo du pixka bat. Hori da, nahi lehen osartu zaiten zalantza edo hori izan da, norbait egoten da hartz bat kontrolatu zea noiz esnatzen den, edo nola egiten zuten hori, ezakit? Ba, ez da, nunbait animalia esnatu, zerura begiratu, eta horren arabera, pronostikoa egiten dut. Hemen Pirineo ingurutan, Euskal Herrian, hartza esnatze omen da. Otsaiaren 2 eta gaur irtengo da hartza lozorrotik, leizetik, izarri eta ilargiari begiratuko die, eta orduan erabakiko du, zenbat falta zaion neguari. Eta erabakitzen duenaren arabera, hibernatzen jarraituko du, edo lozorroan geratuko du. Ez, edo kalera aterako da. Xabi Tolosa, nik zalantza oso serio badaukat zurekin konpartitzeko. Inoiz pasatzen dizu
ostegun batean esnatu eta asteazken baten bizitza egitea alegia pelikulako protagonistari gertatzen zaiona gertatzea marmotaren egunean edo hor kateatuta egotea konturatu gabe? Bai, baina ez da hain epikoa izan. Ez da hain epikoa izan. Ez zuei gertatu alakorik. Ja, gure bizitzak ez dira beste munduko ezer, ez? Dakit esatez, jai ba, asteartea dala, eta nik uste asteazkena zala. Baina, ez? Bueno, nik marmotaren eguna ez dakit, baina behin pasaditzaidan olako, hau epiko xamarra da, negon bidai bat egiten Europa erdialdetik, Budapest, Viena, handik ez dakite kotxe zer iritsin zen Zagrefera, eta bertatik Ljubljanara. Ze bidaia brutal, Bai, urte batzu pasa dira, eta bueno, PAF ez hosteloitako batean geratu nintzen, eta hostel hartan, antolatu zuten pub crawl delakoa, alegia. Ateako gea, taberna, trago ezberdinak hartzen. Txikiteoa. Baina gabaz eta pixkat helburua mozkortzen. Nik neuzkan bi neska galestarre logela elkabanatzen da, esan kostadietzaidan eurak ulertzea, baina tragoak aurrera junala, gero eta erresagoari ginen. Bueno, Jesukriston parranda egin genuen, bukatu genuen diskoteka baten, ikustezan mendi argiztatu bat, oso politia gaztelua, eta oso ondo. Kriston parranda horrengo goizian esnatu, da esan, bueno, gazte, Ljubljana nago, eta honbarkoek, bien araño, hegazkin hartzea, ze, tokatu zitzaidan, egokitu zitzaidan ja bueltako eguna. Eta antxe neon gozaltzen, lasai, pentsatuz, bueno, goizeko 10 dira, arratsaldeko 6etan daukete hegazkina bienan, 3-4 orduko txez, bueno, abiatu behar dute hemendiken ordu pare batera edo, aeroportura 2 ordutxo lehenago edo ordu terdi lentxego iristeko. Eta batean telefonoa, eta telefonaren bestaldean Maite, viajes eroski. Eta, eta bai da, sí, Inigo, sí, hola, soy Maite, de Viajes Eroski izan ziten. Hola, Maite, kaixo, eta, sí, no, que me aparece aquí, que no has cogido el avión, eta hain erarten pentsatzen. Oindakat? Qué presión, zia zuepaken da niz. No, Maite, a las 6 tengo, ya voy. Eta, no, Inigo, ayer a las 6 tenías... Zanik, ez da posible batzu eukitzean egaldia. Eta tipa, en plan flipatuta. Agartu zaitemen email batean, gure lan bidai batzan, eta egaldiak atzeratu nituen, geroan geratzeko, eta horren, agentzia baitartez da. Gure sisteman jartzen du, aizu zuen bezeroak ez du egazkina hartu. Jesukriston resakakin. Eta pentsatuz, ostra, gaur ez da gaur atzo da, edo atzo zan bihar, edo baina liada de, eta hartu nun kotxea, Jesukriston resakakin, eta antxe, poliki, parada, esentin bar izan du nitun, iristeko aeroportura, han negoziatu, eizue, eskatzen neuken, baina gaur, nastu inaiz pixkat, nire Willy Fogg egun bat sobratu zitzaion, eta nahi bat faltatu zait, bat motz gehiatu zait. 80 egun ez, 79 izan zizkit, eta, bueno, ez da itordain duen, plus txiki bat, igual ez da txikia, eta etorri nintzen bueltan, baina esan dezula ez da oso epikoa, nire epiko bereziki epikoa izan zan kotxea, restop bakoitzen gelditu behar izan nuenekoa, baina naiz detaietan sartuko. Nire galdera da, igual parrandan atea zinanen, oaindikan eguna ondo zendekan, baina igual zinen 24 ordu festan. Ara! Posiblea da... Edo ordu aldaketa kale zen. Horrek nahaztu nindun. Bizian, bi galestar, bi ordu aldaketa. Xabi Tolosa, arratsaldeko 5 ditugu eta agurtu bartzaitugu informazioaren bila joateko, eskerrik asko sekzioa aparte egin duzu gaur ere, baina urrengorako sekzioa, egin da ekarri. Bai, itzin da izuet, itzeko dugu, lasai. Zaindu, izan. Arratsaldeko 5 eta minutu bat, berandu xamar, baina bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila egoi berategi lankide antxe dugu, mikrofonoa iriki beharko dugu, eta segituan entzungo dugu egoi berategi. Arratsaldeon. Arratsaldeon bai, markatu gedazue, azutanekala mikrofonaren atira. Azken ordukoa, Baionara garamatza prokuradoreak 950 euroko isuna eskatu duelako iazko blokatze egunean A63 autopista okupatzeagatik. Beste 11 lagun epaitu dituzte gaurkoan, iazko uztailaren 23an bakebideak eta bake artisauek antolatutako protesta ekintzetan parte hartzagatik. Lehenik eta behin gogora ekarri behar, Jakes Esnal eta Jon Kepa Parotek 32 urte espetxean bete zituztenean baldintzapeko askatasuna onartzeko ekintzara jotzea erabaki zutela Ipar Euskal Herrian, autopistaren kudeatzaileak euren kontrako salaketa jarri eta Baionan epaitu dituzte gaurkoan 11 lagun esan bezala, naiz eta suprefekturak
onartu zuen, minutu gutxi iraun zituela protesta ekintza horrek. Bada epaiketa amaituta, prokuradoreak alegia fiskalak 950 euroko isuna eskatu du, ordaintzeko bete beharrik gabe 10 auzipeturentzat eta Unai Arkauzek berriz osoki ordaindu beharko luke isuna bere aurrekari penalak direla eta epaiaren erabakia martxoaren 9 ezagutuko dugu. Epaiketa hasi aurretik auzipetutako batek Aritz Agirre Urruñarrak adierazpenak egin ditu baikor zirela epaiketa horri begira eta auzitegiaren ostean, edo hobeto esan da epaiketaren ostean Bakibideko bozeramalea Naiz Fonosasek epaiketaren balorazioa egin du eta epailearen behin betiko epaia ezagutu arte adi ibiltzeko deia zabaldu du. Orduan, noski kondenak eskatu ditu, simboliko edo zuziarekin batzuentzat eta beste batentzat ez, detaileak ez nahi sartuko, martxoaren 9 erabakia, orduan adi egon, ikusiko epaileak zer entzun duen, zer deliberatuko duen, eta adi ere, egan bezala, bidea ez da bukatua, eta handia pasa dugu, baina orain bururaino joan beharko dugu. Begitzerik esker. Honekin batera esatea, auzitegi gorenak Iratxe Sorzabalen helegitea atzera bota eta iaz ezarri zitzaion 24 urteko espetxe zigorra berretsi duela. Presoak salatu zituen tortura latzak epaiketan zehar frogatuak ez direla gelditu argudiatuta igorri du ebazpena epaileak terrorismoaren biktimen elkartearen jarrerarekin lerrokatuz ondorioz. Informazio praktikoa gur esan baino lehen azkar batean esatea lasi ditugula Euskal Errepideak hala dio trafiko zuzendaritzak, bigarren kafearekin uzten zaituztegu eta gu bueltan beti bezala arratsaldeko 6etan informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi arratsaldeko 5:04 minutu aurrera goaz bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. All I want is nothing more, to hear you knocking at my door. 'Cause if I could see your face once more, I could die a happy man, I'm sure. When you said your last goodbye, I died. Inigo Aranburu, Donostia, aktorea. 17 urterekin, ETB-ko Baize programan parte hartuta egin zuen bere lehen aktore lana. Baina 18 urterekin, zer ikasi erabaki behar izan zuenean, gurasoen presioa tarteko, diseinu grafikoa ikastea erabaki zuen. Urte batzuen buruan, Bartzelonan lanean ari zela 30 urterekin, interpretazioaren arra berriro ere sentitu eta Kolegi di Teatren hasi zen ikasten. Hainbat urtez bertan aktore lanetan aritu ostean, Euskal Herrira itzultzea erabaki zuen. Harrezkero, telebista, zinema eta antzerkian ikusi ahal izan dugu. Telesail askotan parte hartu du, eta azken urteetako arrakastatsuenetakoetan ere bai. Allí abajo, Goenkale, Presunto culpable, Alardea, Altsasu, Alba, Intimidad, Apagón. Ziurraski zinemako handia pelikulako pertsonaiak egindu askorentzat ezagun, baina beste hainbat pelikuletan ere parte hartu du. 17, Las ventajas de viajar en tren pelikulan, Hil kanpaiaken, Maixabelen, edota Modelo 77. Duela gutxi, Tantxak antzerki taldearekin enaiz inoiz Dublinen izan lana estreinatu du, baina ez da antzerkian egiten duen lehena jakina. Bartzelonan, La Guapa taldea sortu zuen, eta azken urteetakoak dira Kafe Hutsa, Blanca Bardagilena, La Plancha o la Vida, Teresa Kalok zuzendutakoa, edota Ika Teatroren eta Agurtzan Intxaurragak zuzendutako Tombola.
Horrez gain, film labur askotan parte hartu du. Sariak ere jaso ditu Mateoren ama lanarekin adibidez. Eta ziur aski beretzat oso berezia izan da, oihartzunak, pelikula zuzendu eta gauzatu izana. Gaurkoan estreinatu berri duen antzezlaneri buruz hitz egiteaz gain, bere ibilbidean barneratuko gara. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Inigo Aranburu. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri. Bueno, lehenengo galdera nik egingo dizut, Inigo. Egunero ez ostegunero egiten dugulako horrela. Kafeutxa izena duen sekzio ontara zu gonbidatu izatea ere, bada oso gauza logikoa. Kafeutxei buruz asko dakizu eta kafeutx bat hartzen ari zara dagoeneko galdera daia kafezalea zaren. Eta ia da erantzun dugu, baina tira, konte guzu zer horrek kafezalea zaren, ala ez? Bueno, kafezalea ez dut gehiago ulertzen, porque jende askok esaten du hor kafea hobeagoa da, hor txarragoan, berdin zain, kafe hartzen dut, akitxo, ez naiz oso kafezalea egia zan. Baina bai hartze ditut eta gaurko hau bigarrena da. Ze aproposaren aproposa, Kafeutxa sekzioan, hemen Inigo Aranburu, bere bigarren kafe hartzen, gurekin bigarren kafean. Listo, etxea joan gaitezke. Bai, jo... Bueno, bani beste galdera batzuekin hasiko naiz, ezta? Noski. Bueno, Inigo, nik zure biografian aipatu dut, txikitan gustatzen zitzaizula antzerkia eta, pertsonaiak eta egitea, baina ez zenuen, 17 urterekin edo 18rekin erabaki behartzenean, gerora, zer ikasi edo zer egin ez zenuen erabaki. Zergatik edo nola gogoratzen duzu? Ondo esan duzu, gurasoen presioagatik batez ere, baina, ni ez nintzen hain ausarta izan, eta, kaso egin nien. Eta, karo, beraien aitzakia zan, egintzazu zerbait lehenago, eta gero ja egingo dezu nahi dezuna, antzerkia edo nahi dezuna. Eta egia zan, diseinu egin aurretik, hasi nintzen, peritos ikasten. Eta, esan behar dizut, ez nula ez zer ulertu. Lehenengo kurtsua egin nun, gero errepikatu nun, eta lehenengo kursua errepikatzea egin nintzala, pentsatzen nun, zer da algebra, zer da derivada bat, zer da, ez nun ezer ulertzen. Eta zergatik nago hemen, ez? Bai, hori da. Eta orduan, konturatu nintzen, antzerkiaz aparte ere, betidanik, hori diseinuak gustatzen dizaizkidala, ez? Eta nire kaseten portadak egiten nituen, eta saiatu nintzen kartel bat egiten, Donostiako udaletxeako, hor zegoen lehiaketa bat, emakumearen egunerako, eta nire proposamena egin nun, eta akzesit bat irabazi nun. Hori izan zen seinale bat bezala. Bai. Hemen zerbait dago, ez? Eta, erabaki nun diseinu ikastea, Donostin, azteko, eta kurso bat egin, 3 kurso egin ditun, eskola baten, Donostin zeon eskola baten, eta gero nintzen Barcelonara master bat egitea. Eta han, masterra egin nun, ja lanean izin nintzen, eta zuko ondo esan duzun bezala, ja han neola, antzerkiakin, antzerkira bueltatu nintzen, bai. Uste duzu badela, ez dakite, nik ere adibidez gogoratzen dut 18 urte nituenean ere, sentsazio hori presioa ez nuke esango, ez, gurasuna, baina bai, zerbait ikasi izazu bada ezpada, ez? Bai. Eta eduki izazu hor. Ez dakit gaur egun, hainbeste den hori edo jendeak argiago izaten duen aktore izan nahi dut edo interpretazioa edo dantzaria edo, eta errexago sartzen dira esango nukenik. Ez dakit, den gure... Bai, suposatzen dut gaurko gazteak libreagoa diela zentzu hortan, eta gaina beraien gurasoak ere ez dutela hainbesteko presiorik sartzen, ez? Ikasketen kontu horrekin edo. Gaur egun, pixka bat edatuago ez gehiagi, baina batxier artistikoaren kontzeptu asistitzen da. Hori ere bai. Hainbat ikasketa unibertsitarioen frakasoa esango dugu, ez? Ere, ezaguna da. Nik gogoan dut nire garailean, bazaudela, ez? Ikasketa batzuk, nerean eta zuena ere ez dira indesberdinak, ez? Hor nun bai gabiltza. Ikasi hau ze horrek emango dizu aberastasuna, eta ezagutzen dut ikasketa hoiek egin dituen jendea, eta ondo sufrituta bizira onduena. Bai, uste dut hor badagoela pixkanaka aldaketa bat. Andoni Egainak eta German Ormazabalek egin zuten emanaldi bat, erdi musikal, erdi bertso girotik, eta zer gehiago, uste izena zuela. Eta zan, pixkat kontantzen zuten, Andoni Egainak gidoituta, baino, hainbat musikari, edo dantzari, edo horrelako arte eszenikoen eta musikaren, eta beste esparruetako jendeak, zenbat aldiz entzun zuen aktorea, baina eta zer gehiago. Bai. Eta emanaldiaren hausnarketak oso onak ziren etzun, bere biziko arrakasta izan, baina tira, egin zuten, eta zorionez, pixkanaka uste dut gaur egun aldatzen ari dela hori, ez. Kontatu nahi zuet, gau ikasten nahi nintzela, nire lagun bat egizan, hori erabakitzen zer ikasi, eta
beak erabaki hartzeko biratzen zuen egunkarian, igandeko zean, lan eskaintzetan, aber zer eskatzen zan. Bai. Eta beak azkenen ikasi zuen enpresaritza, eta akordatzen naiz, gero nik diseinua egin nula, eta handik urte batzutara galdetu zian, Bartzelonan diseinatzen zenbat kobratzen nun, eta nik esan nion. Eta pixkat beha aserretu intzan, onartu zian, beak baino gehiago kobratzen nulako. Eta nik ez nun, hori, ez nun karrera bat egin, ez? Diseinua etzan karrera gara jortan, eta orduan, nik ezakit nola zaten da, FP ezakit zertzan, eta beha aserretu zitzaidan. Beha aserretu zan bere buruarekin, ezakit norekin, ez? Nekin berdin eman zidan. Bai, nik ere uste dut hor, zegoela ere unibertsitatera joan espazara ere, gutxiago, ez? Balio gutxiago ematen zitzaion. Akaso hori ere alatzen? Oraindik ere badago, Bai, baina gutxixeo, ez? Egunen baterako gai bezala, ea gogoratzen garen, baina ofizioen inguruko osnorketatik marko benuke. Gaur egun, iturgin izatea aukeratzen duen pertsona batek, unibertsitate ikasketa, goimaiako ikasketak dituen jendearen bataz bestekoak, baina diru gehiago irabazten du. Bai. Eta datu zehatzagoak bagenitu, are gehiago. Esango nuke, euneko oso handi batek baino gehiago. Izan iturgina, izan arotza, izan elektrizista, izan pentsa, etxeetako konponketa anitzen zerbitzu ematen duen pertsona bat. Eta bi eta edo 3 aktore. Baina gehienok ez. Hori da, bai. Eta, baina ez dugu nahi, bideo hori zakit oso ondo zergatik, badagoelako ez, onarpen sozialarekin ere, pentsa, nik uste gurasoen artean ere, goimaiako formakuntza profesionala egiten badu eta fabrika batean lan egiten badu ere, hori hobe. Baina, bai, ofizio tradizionalenekin, gaur egun zapatak konpontzeko denda bat jarri eta herri askotan, diru mordoska aterako luke donor. Baina hor galduta daukagu, bai. Antzerki lan baterako gidoirako ere itzaki ematen du honek. Zer jaingo du, nik ez dut idatziko. Baina joango gara ikustera, Bueno, jarraitengo dugu pixka bat zure ibilbide horretan, Inigo. Esan duzu hori, Bartzelonan berriz ere sentitu zenuela hori edota. Nola gogoratzen duzu sentitzea eta esata, orain bada momentua eta interpretazioan hasiko naiz, ikasten mintzat. Egia esan diseinatzen oso pozik nebilen, gustora nebilen, baina hala ere, lantokitik irtetzerakoan denbora neukan, eta egunen baten sentitu nun zerbait behar nula. Edo gitarra jo, musika ikasi, pianoa, ez dakit edo zerbait egin, eta etorri zitzaidan pixkat, revelazio bat bezala. Errepen izan zen, antzerkia egin nahi nun. Izan zen pixkat zerbait arraroa, porque urte guzti horietan ez nun behar hori sentitu, eta etorri zitzaidan derrepente. Bai. Eta probatu nun, sartu nintzen eskola txiki baten, bakarriko aste hartetan eta ostegurita junten nintzen, ordu pare bat, eta lehenengo kursua egin nun, eta hango muestra edo tailerra egin genuenean, goratzen dut, antzoki horretan zeudela ezakit, 150 bat pertsona, eta komedia bat egin genuen, eta jende guztia zen parrez lehertzen, eta pentsatu nun, jode. Ze plazerra, ez? Ze plazerra, zerbait esan edo zerbait egin, eta hainbeste jende parra egin dea, nik hau nahi dut. Orduan kontoratu nintzen, ja serio hartu nahi nula. Hori da adibidez interpretaziotik erakartzen zaituena jendea unkitu alizatea? Bai, suposatze baietz. Bai, gutxienez hori izan zen hasiera, eta oain berriro konprobatzen gai naiz, oain aiten gai ala ez naiz inoiz Dublinen egon, jendearen erantzuna hain potentea da, eta hain beste parraitu duten, ja horrekin bakarrik, ez dut altu egizango, baina ordainduta sentitzen naiz. Gero diru ere behar dut, baina horrekin ordainduta sentitzen. Obra honi buruz pixkat beranduxago hitz egingo dugu agian sakonago, eta Bartzelonan ikasten hasi zinen, bertan lanean ere hasi zinen, baina itxizen momentu bat non pentsatu zenuen. Euskal Herria itzili nahi dut, sorterrira. Etzan horrela izan. Ez. Egia esan Bartzelonan neon eta oso pozik neon, eta nik ja pentsatzen nun bertan geratuko nintzala. Ez neukan, egia esan ez neukan bikoterik, ez nun etxerik, erosi, nahiko libre bizi nintzen, baina hala ere Bartzelonan ondo neon, eroso. Eta aita hil zitzaigun, eta orduan etorri nintzen, edabaki nun, bueltatzea urte bete amarekin egoteko, amari konpainia egitea, eta hemen neola pentsatzen nun.
nolatan egon nahi zen beste urte Bartzelonan. Egia esan oso, de repente Donostian berriro pentsatu nuen eske menos ondo bizitzen da. Ez dut bueltatu nahi Bartzelonara, ez dakit. Eta gaina, dena batea izan zen, porque nea bueltatu nintzenean, lanean hasi nintzen, ETB-en, bai, ezakit, hasiera baten izan zen irrikita honen, eta gero ja presuntu kulpable irten zen, eta konturatu nintzen hemen Bartzelonan, baina lan gehiago egiten nula, edo egin ezakeela, gutxienez, ikusentzunekotan, porque Bartzelonan antzerki egiten nun bakarrik, eta hemen beste ate batzuk irikitzaizkitan, eta, bueno, pentsatu nun aukera polita zala hemen gehatzea, eta pozik, porque hortik aurrea lan desente egin dut, eta zentzurtan oso pozik. Bai, telesail askotan ikusi izan zaitugu, eta gero agian egia da handia pelikulak ere ez, eman zizula oi hartzuna, edo nola bizi izan zenuen pelikula horren esperientzia? Pelikula egin ondoren, edo? Dena. Nahi duzu moduan. Egia esan, azteko, ja castinga prozesua raro izan zen, porque, bueno, casting zuzendari bat zeon, eta ni nintzen ezaguna hemen Euskal Herrian, pertsona horrek ez ninduen ezagutzen, eta orduan etzian deitu. Baina lagun baten bitartez, lagun batek garaino esan zion, aktore bat ezagutzen zula, Bartzelonatik iritsi berria, eta garainoak esan zion, ez zu kurrikuluna bidaltzeko. Eta bidali nun, eta ja beraiek zauden castingaren bigarren fasean, eta hala ere, castinga egin zidaten. Eta errepende esan zian, hostia, biharko beste hau prestatu eta horrengo gazterako hau, eta horrela sartu nintzen, baina azkeneko momentuan. Eta bibilbide izugarria izan du pelikula horrek. Bai, hori izan zan, opari bat, oso polita. Rodaje izan zan oso esperientzia polita, nire lehenengo pelikula, beste pelikulatan pertsonai txikiak eginak nituen, baina horrelako pertsonai handiakin lehenengo aldia zan, eta oso esperientzia potente izan zen, oso polita. Eta gero ja, ondokoa, pelikula estrenatuta gertatu ziren gauza guzti horiek, eta festak, eta premios Feroz, premios Goya, dena, hori izan zen, edo zinemaldia, dena oso polita izan zen, baina bai bizinula, eta usteet modu polita dela horrela bizitzea, joku bat bezala. Gehiegi sinisten baezu hori zure mundua dela, gero asko sufritu dezakezu. Eta orduan festa batetik bestera, eta de repente pasatze duzu hilabete terdi ez zezula ezer ordaintzen, dena ordaintze dizue, mendikara, trenak, dena, abioiak, festak, afariak, eta nik borma egiten nun, dena bukatu zanean, nik besaten nun, zeo bain, supermerkatu eta nik erosi barret. Hori izan zan oso gorra, brometan ez? Baina bai konturatzen zehala mundu hori oso, ez zala erreala. Lehen salto indet galderatxo bat, uste dut. Ez dakit prest daukazun Inigo? Bai daukat prest, baina maiazu segundutxo bat. Bai, bakina. Justu, ari nintzen hemen elkarbanatzen beste gauza bat, eta bideoa. Nahaztu entzait pixkate plana, baina oraintxe entzungo dugu. Ez, oiana, jarraitu zeharazu dauzket. Bale, jarraituko dugu, eta gero kontatuko dizugu zer den hor dabilen galdera hori. Aipatu dugu handia, modelo 37 ere aritu zara, gainera oraintxe justu Goya sariak ere laister ditugu, ezta? Datorren asteburuntan ez, hurrengoan. Izango dira, ze esaten diazu galdera? Ibarru galdera badaukagu bai, oraintxe. Bale, jarri. Kaixo Inigo, galdetu nahiko nizuke... Barkatu, baina hau WhatsApp ez bialu digute, eta nik hemen 1,5 abieduran daukat, eta hori ez da posible. Kaixo Inigo, galdetu nahiko nizuke ia zein izan dan pertsona, esperientzia edo obrarik bereziena zuretzat. Hortxe galdera. Ze zaila hori erantzutea, porque guain buruera etorri zaizkit 3. Ta kariño asko diot Bartzelonan egiten nuen pertsonei bati, hau zan katalanez egiten zan antzezlan bat, eta nire pertsonaia zan katalanez hitz egin behar zuen, baina nire katalana dakit, eta oso ondo hitz egiten dut, baina nabaritzen da ez naizela katalana, ez? Eta orduan nire pertsonaia zan Euskal Herritik etorritako gazte bat, eta orduan egiten zuen antzezlan horretan, degia turistiko edo, ez? Orduan gainea zan kalean zerkia zan, eta ikuslegoa mugitu egiten nun kaletik, eta orduan nintzen beraien gida edo. Eta hitz egiten duen beraiekin katalanez, baina gaizki, nahita gaizki. Eta gauza bera, jendea parrez lertzen zan. Eta gainea,
improvisaziorako aukera izugarria zeon eta oso ondo pasan nuen eta pila ikasi nuen. Esan dituzu beste bi ere badituzula hor buruan? Bai, beste bat da Jose Antonio Arzadun handiakoa, izan zelako, hain arte ikududan esperientzarik potenteena, eta asko maite dut Arzadun, eta hirugarrena da, hain intimidaden egin dudana, oso desberdina dalako, eta gaina, azkenen aktoreek beti berdintxuak ez, baina ikusten zaituzte perfil batean, eta intimidaden beste zerbait egin dut, oso desberdina, eta hor jolastea, eta ezakit, ironia horrekin jolastea, eta hain pertsonai nazkante izate asko gustatu zait. Hori ere bada zerbait ez, pentsatzen dut orokorrean gustoko izango duzuena aktorek, baina ongo dira aktoreak euren konfort egoera hortatik edo, ez dut konfort esango, ze badirudi pixkat negatibo dela gaur egon, euren ohiko perfiletatik kanpo oso eroso sentitzen ez direnak eta nahiago dutenak ez, giro batean egon, zure kasuan, Inigo, gustoko duzu, gero janazuk ere dantzuten nahiko nuke. Gustoko duzu hori hausten denean pixkat eta beste puntu batutara eramaten zaituztenean. Bai, egia esan bildurra ere ematen du, baina hor dago horretoa ez, eta hori ere interesgarria da, bai. Janazuri? Bai, nik ere gauza bera esango nuke. Bestean agian eroso sentitzen zara eta ohituago zaude, baino erronkatxo horiek eta zugandi gehiago urruntzen diren pertsonaiak adibidez eta ezberdina baldin badira neri hori izugarri gustatzen zain, naiz eta hasiera batean ere esaten duzun, eta nik hau nola, ez? Baina egia da inkasilatzeko joera hori badagoela, ez? Eta neri adibidez gertatu izan zait askotan on paperak eman dizkidatela. Eta txikitan, lehenengo papera egin nuen pertsonaia ona, hola, humila, lotxatia, ez dakiz zer, eta jotzen dute horrantz askotan. Eta eukidudanen aukera aldatzeko eta eroarena egiteko eta zenbat disfrutatu dudan, eta gaiztuarena egitea ere dolako, oieko oso politak dira. Goxokitxoak izaten dira. Justo aipatu dituzun, 3 pertsonaiak, bat zen antzerkikoa, bestea pelikulakoa eta bestea telebistakoa, kasualitate hutsa akaso, baina ni galdetu nahi nizun pertsonaien sortzeari buruz, edo nola lantzen dituzun edo sortzen dituzun galdera potoloa agian. Bakoitza ere ezberdin izango da segurazki. Bai, baina nahi gertatzen zaidana da, prestatzi ditu dela, oso motela nahi zela pertsonaek prestatzen, eta egiten dut prueba y error, tekstu hartzen dut eta ikasten dut eta hasten naiz, ez dut egiten mailana, eseri eta idatzi edo, jende asko gauza desberdinak egiten ditu, baina nik egiten dut probatu eta probatzen egin nahi zenean gauzatxoak ateratzen zaizkit eta gauza guzti horiekin sortzen dut. Da pixkat, antzerkia entzegu prozesu baten dakazun denbora, hori saiatzen naiz ere ukitzen telebistarako. Proiektu bat dakadanean, beti eskatzen dut gidoia, baina super azkar. Irakurri nahi dut, eta probatu nahi dut, eta denbora pila pasatzen dut etxean lanen. Egia da adibidez telebistan gero pertsonaia lantzeko askotan ez dela egoten denborarik, ez? Gehiago da zuk zure etxean egin duzun hori, baina bapatean telebistan, venga ja, eta hor ja, ez dago aukera hori. Eta ez badezu prestatu zuzendariak nahi duna, batzutan aldatu inbardezu, eta momentu aldatu bardezu, eta hori da, hor da on zeltasuna, baina, nahi gustatzen zait pertsonaia oso argi eramatea, eta horregatik pasatzen ditut, emate ditut ordu pila etxean prestatzen. Asko. Film laburrak aipatu ditut, eta aipatu nahiko nuke pixka bat, gero antzerki Dublineko antzerkiari buruz gehiago hitz egiteko, oroitzapenaki buruz. Proiektu hau zuk sortu zenuen, ezta? Oroimenak barkatu. Oihartzunak. Oihartzunak, eta zerratik jarri dut oroitzapenak. Barkatu. Adine, oian alen aritu gara. Bai. Oroitzapenekin baduz. Horregatik, eta gainera hortxe gatu, naiz. Kontaigu zu pixka bat, nola alba da, nola sortu zen, eta zer izan den zuretzat proiektu hau? Bai, laburra unik zuzendu inun, eta inoiz ez sentituz zuzentzeko beharrik. Egia esan, eta bain jendeak esaten dit, bigarren bat ingo duzu, ez dakit, sortzen bada bai, baina printzipioz ezakat behar hori. Baina gura mail egintzan, eta, nik barruan neukan pena, nola baita ateratzeko beharra sentitu nun, eta, labur baten bitartez izan zen, eta gertatu zitzaidan, ni etxean neola, nera amaren, momentu hortan ez nintzen amaren etxean bizitzen,
Bartzelonatik bueltatu nintzenean, amaren etxea jo nintzen. Baina, bueno, bain, momentu hortan ez neon amaren etxean, eta amaren etxea bueltatzen nintzen bakoitzan, bera hilda, etxea bueltatzen nintzen bakoitzean, sensazio oso arraro izan zen, porque ama azkeneko 6 urtetan etxean zegoen. Ateratzen zen kafetxo bat hartzea, baina beti etxean zegoen. Eta etxe horretan sartzea eta ama ez egotea izan zen, oso gauza arraroa. Eta bestaldetik, de repente ordenadorean gauzak bilatzen, aurkitu nun artxibo bat jartzen zuen, audio ama jartzen zuen. Eta play eman nion, eta zan nera ama poema bat irakurtzen eta parrez dehertzen. Eta kontraste hori ez ni oso triste neon, baina audioa entzuterakoan ni ere parrez hasi nintzen, eta orduan izan zen oso kontraste arrara eta pentsatu nun, hau labur baten esplikatu daiteke. Eta hori da laburra, da nire amaren etxeko irudiak, etxe hutsaren irudiak, audio horrekin kontrastatuta. Eta kimuaken aukeratua izan zen, eta munduan zehar ibili da bueltaka, ez da? Bai. Justu aurkezpen horren aurretik aritu ginen Inigorekin, Tabakaleran aurkeztu zenuten, okerespa naiz, eta hartu genitu minutu gutxi batzuk filmaren inguruan aritzeko torren esan genuen, bueno, oianak bota barko dio amua lasaiago ostegun batean etortzeko, eta orduztik genuen itzordu pendiente, bai? Bai, bota nion bere garaian, eta santzian, urtarrilean estrenatuko dugu antzezlana, eta igual horren arira izan daiteke. Eta begira, urtarrila pasa, eta mentxe gaude. Eta aipatuko dugu, ez? Enaiz inoiz Dublinen egon. Bai. Saroben uste aurre estrenaldia izan zela eta estrenaldia ja Donostin. Bai. Antzokizarrean egon zarete 4 egunez. 3 egun ziren. Eta gero Arriagan beste 2 egun. Eta zer da? Lehendabizi kokatu zazu jendea. Hemen agenda aipatu izan dugunean nik sinopsi laburtxo bat aipatu dut edo kontatu dut. Baina, zuk hobeto egingo duzu. Bueno, ez dakit, Zure nere biografia entzun da, zuk agian hobeto egingo duzu. Antzezlan hau da, ofizialki edo... Zer konta daitekeen edo, bai, hori da. Gaia da, besteen bizipenak eta sinesmenak, besteen bizipen eta sinesmenen onarpenari buruzko komedia bada. Guk gure bizitza eraikitzen dugu, eta, gutxi gara bera, edo saiatzen geha behintzat, gure mobidak onartzen ditugu, edo saiatzen geha hortan, baina batzutan pres gaude besteen sinismenak eta bizipenak onartzen. Onartzen ditugu, zergatik onartzen ditugu, eta familia hortan, 4 pertsonaia gea, eta dena oso gaizki gaude, bakoitza bere movida daka, eta hori elkarra artean onartzen dugun edo saiatzen gea besteak onartzen. Eta hortaz joa. Gero antzezlan ikusten badezu, gaia hori da, ez? Baina gauza asko gertatzen dira, eta orduan ez dakit, hortaz joa, baina beste gauza askotaz ere, bai. Juan Curuz de la Fuente eta Antonio Gas elkartuko gara gaur musika tresnekaz Aipatuko dugu Mireia Gabilondok zuzendu duela lan hau eta aktore lanetan Inigo Aranburuz gain, Inigo Azpitarte, Aitziber Garmendia eta Mireia Gabilondo bera daudela eta testua sortu zela antzerkigintza berrietatik iaz irabazi ez zuen obra da, baina Mireiak irakurri zuenean oso garbi izan zuen egin nahi zuela eta pertsonaia berak ere egin nahi zuela eta zuzentzeko gogori zeukala. Aipatu duzu lehen antzerki honekin jendeak oso ondo pasatzen duela, komedia da, egia da hasieran gai hau planteatuta, ikusezina dagoen pertsona batera aipatzen delako sinopsian, ez? Neskalagun bat ezagutzera ekarriko du Ingalaterran 3 urtez egon den alabak, familiaren gana. Eta horrazten da historia Gabonetako gau batean. Zenbat barre egiten den ni bertan Antzokizarrean izan nintzen, eta iruditu zitzaidan aspaldi hainbeste konexioen nuela ikusi antzezleen eta ikusleen artean. Eskerrik asko. Bai. Egia esan gu harrituta geunden, pozik geunden egindako lanakin, baina
urnietan aurren estrenaldia egin genuenean, ez genekien jendeak nola erreakzionatuko zuen, eta bildur pixka bagen eukan. De hecho, gure ondoko jendea ez genuen gonbidatu. Izan zen, goazen probatzea herriko jendeakin, eta gero ja antzoki zarrerako hitz egingo dugu. Eta ez genuen inor gonbidatu, pixka geundelako, a ber, iristen gean, eta nola iristen gean. Eta egin genuenean izan zen, baina gu harritu, antzezlana egiten behiratzen ginen, harrituta, oso polita izan zen. Bai, nik onartu behar dut, hasieran kuriosidade handian eukala, zuek lauak, ikusteko zegia da, laukote ezberdina iruditzen zitzaidan, proposamena bera ere esaten nondik aterako dira. Ezberdina eta potentea. Oso, bai, aldi berean. Nik sarrerari gabe geratu nintzen Donostian, sarrerari gabe geratu nintzen Bilbon, eta pixkat desesperatu xaman zen, gazteleraz ikusiko ez Bilbon, eta han ere, sarrerarik etzegoen, baina Aitziber Garmendiak esan ziren, Inigo, nik zu bezala euskeraz ikusiko nuke. Eta galdera egin barri dute Inigo hori, ze noski, lanak egiten dira bi hizkuntzetan, badagolako euskeraz ez dakienik eta ikusi nahiko duenik, baina euskalduna izaki euskeraz ikustea gomendatuko zenioke publikoari, edo bi moduetara ere lana gozagarria dela uste duzu? Bai, guztiz. Nik uste dut, bakoitzaren aukera izan daitekela, baina antzezana bi hizkuntzatan oso ondo dago. Bai. Ez zure gorririk alegrantzia baino, ez dago oberik. Nik are gehiago esango nuke askotan, euskarazko eta gaztelerazko bertsioak egiten direnean, euskarazkoan, nik sumatu izan ditut gabeziak edo testuan edo ez duela inbeste funtzionatzen, eta nik esango nuke hemen euskarazko bertsioa bera, dela oso bizia, humor aldetik ere funtzionatzen dula dena, gazteleraz ez dut ikusi, eta uste dut badaudela egokitzapen batzuk, baino aipatu zidaten beraiek ere, funtzionatzen zuela berdin, baina euskarazkoa bera ere oso ondo funtzionatzen duena. Eta erritmoa, ez dakit nola landu duzuen, pentsatzen dut oso ondo pasako zenutela hau prestatzen. Bai, oso erraza izan da, eta egia esan, Mireiakin, gaina, beti hori esplikatzen dugu, Mireia eta Inigok, azpitartek, oso konexio polita dakate beraien artean, eta beraia bakarrik parra iten zuten, baina batzutan, Aitziber eta bio gehatzen ginen, como, zer da hau? Goazen lan egitea, porque, deskonektatu ez, baina hasten zian parrez, eta jazta, ja la hemos liau, eta beraiek bildurra zekaten, esaten zuten hori holtzan gertatuko zaigu, parrez hasiko geha, eta ezingo izango dugu gertitu. Gertatu da? Oaindik ez da gertatu, oaindik, porque egunen baten gertatuko da, baina prozesua oso erresa izan da, suposatzen den Mireiaren zatzailagoa izan dela, barrun eta kanpoan egon dalako. Eta horrekoan ere egon ginen komentatzen batzutan, barruntze hola antzesten, baina begia beste zerbaitetan zeukala, ez? Eta ni askotan nire emaztearen egiten du, eta nire emaztean bilatzen nun, erreakzio bilatak behar zeon beste biak behiratzen, ez? Inigo eta Aitziber behiratzen aber beraien estena nola zijoan, eta nineon berat bilatzen plan, senarra naiz eta hemen, no? Baina ez, azkenean oso ondo. Eta nolakoa da gizon hau? Familiako aita hau? Albizajo bat. Nik asko maite dut, eta gainea, nik beti gauza bera esaten den nire pertsonaia defendatzeko, hori besteen bizipen eta sinismen horiek onartzeko, esfortzu gehien egiten duna ni naiz. Gutxienez saiatzen naiz besteak, bere enrollo daude, bereien mobidak defendatzen, baina nire pertsonaia da hor tartean denak batzen, saiatzen behintzat. Baina bestaldetik, hori, ez dut spoiler gehiagirik egin nahi, baina egia da pixkat galduta daola eta bere sinismenak egia esan dira, pixkat arraroak, porque oso flower power edo pentsamendu positiboan sinisten du eta nik sinisten dut, baina tipo honena ja da gehiagizkoa. Ez du, porque nik sinisten dut pentsamendu positiboa, baina pentsamendu positiboa eki behar da, baina gero akzioa inberdezu, zerbait inberdezu, baina honek ez du ezer egiten, bakarrik pentsatu. Irudikatu, positiboki irudikatu hori da bere obsesioa. Eta nola landu duzu pertsonaia hau, kasu honetan? Ez dakit testua asko landuko zenuen, imaginatzen dut, lehen aipatu duzun bezala, baino taldearekin nola izan da, edo nola sortu duzu gizon hau? Pixkanaka, nik uste dut, hortan ere nahiko mantxo egiten dudala lan, eta nik ikusten nuen, besteek, derrepente hartzen zutela tekstua eta hor zeuden, eta nire ritmoa dakat, eta pixkanaka, eta gero,
beti azpitartek esaten dian bezala, beti nik fizikoki, eskuekin, nire lantxo egiten dut, baina pixkat inkonstientek egiten dut. Azten naiz pixkanaka eta derrepente konturatzen naiz gauza raraok egiten ditudala eskuekin eta posturak, eta baina pixkat lan egiten dut, ez dakit, oin asmatzen gai naiz, baina batzutan gehiagi pentsatu gabe, ateatzen zaidana, bueno. Natural ateratzen zaizkizu horrelakoak, edo pixkanaka, baina oso pixkanaka, baina bai. Ai, orain, berrez ikusi nahi dut, eta hortan fijatuko nintzateke ez, eskuetan, eta baina igual bai, Bai, batzegon, bai. Bai, gorputzan, ez dakit. Bai. Oiana, gauzat esan behar dizut. Bai. Normalean arratsaleko 6ak gertu direnen esaten dizut. Oiana, gure gonbidatua agurtzen hasi behar dugu, baina gaur arratsaleko 6ak ez, beste mugarri badauko jarrita. Bai. Gogoan izan. Bai, Azken, guain minututxo batzu badauzkagu, Jarrita daukat. Bale, ondo. Bai. Ai, ja, hasiko naiz. Zure begirada azkena bada, non galduko gera enarak bezala ego aizeari. Gaina jarri azu nogen, ez? Bai, enarak bestela galduko gara. Bai. Hau lehen esan dugu sarreran eta galdetu inbarko diot, ez? Dublinen izan altzara sekula. Ez. Begira. Nire ginen izketan eta pentsatu dugu agian talde oso elkarrekin jumar degula bisitatzea Dublin. Eta Mireia gonda da, eitzi bere bai ustedet, baina Inigo eta nik ez gaino izan. Bidaia hori benetan divertigarra izango litzateke, eh? Baina inber dugu, ja, dena gira osoa bukatzerakoan. Bai, bestela, ja antzazlanakin hor gezurretan ibiliko ginateke, bai. Ez dago gaizki jakitea erantzuten galdera. Nire oianak horreko hasten galdetu zen, ea inoiz Dublinen egon nintzen, eta pasan un programa guztia buruei bueltaka, bidai hau, lankide bat idatzion, azkenean aizu, ni Dublinen egon danago. Eta guatzen ze azkenean nuntzan? Edimburgo? Ez? Ez. Etzan Edimburgon? Ez, baina... Ez gero nintzen Edimburgori buruz bero? Glasgow bentzen. Glasgow, bera, nastu naiz. Eta nastu nintzen hor nire buruan, esaten, nik oroitzapena daukat, bueno, lotxagarri. Baina, hola nintzen, beraz, ondo izan jo. Barakizu, ez zarela egon, ez da gutxi. Eta informazio hau entzulenentzat, baina Inigorentzat oso baliagarria izango da, urrengo emanaldiak. Agenda badaukazu, bai, nik esango ditut, baina hemen zaudela. Ez, zu. Ni joango naiz astez aste esaten, zenik astez aste ostiraletik igandera aipatzen dut. Abendura arte dauzkagu golagak, Opa! Bueno! Asko? Bai. Beraz, Dublinek itxaron berko du. Bai. 2024ko plana da. Baten bat, adibidez, martxo eta otsailekoak. Badakizkigu gutxura, bera. Bai, urrengoa da otsailak 10ean galdaka on, eta 17an Beasainen. Begira. Bueno, hori Inigo apuntatzen joan. Hori ez izango. Inauteria betetan dagoen. Badaki Tolosatik pasatzekoak badirela, Leidorretik. Bai, Tolosa, oain bilatu da. Jola zaizuk ordenean esan Inigo eta iritsiko da, ez? Martxoan deferian izango zarete Donostian. Bai, martxoan 9 bolo ditugu. Opa. A tope. Ongo gea, bian Santurtzin, lauan Azkoitin, 12 Donostin gazteleraz, beste guztiak euskaraz dira. 22an Gasteizen, 23an Hernanin, 24an Elorrion, eta 25an Igorren. Begira, agenda, aukerak Inigo hor badauzkazu. Bai. Eta deferian gazteleraz egingo duzu esan duzu, ezta? Bai. Vale. Donostiara bueltatu, baina beste hizkuntzan egitera. Bai. Gazteleraz, hintzen duten bat. Ere gazteleraz. Ez dakila mugarria oraindik ez da, ezta? Nik uste, laurden gutxi arte daukagula Inigorekin. Vale. Ez dakit tarterik baduzun obra honetaz gain beste proiekturen batean sartzeko momentu honetan, edo bazabiltza zeo zertan hortikan, aipatu daiteken zerbait badago? Ba, aipatu daiteke, baina egia esan, naho serie baten pertsonei txiki badakat, sesio gutxi dira, eta oingoz ez dakat besteik. Baina seria, oain atzeratu ingo da, hor zabiltzate bueltak. Eta gero ja, antzerkiakin gertatzen dena, zerbait ateatzen bada, konpaginatu daiteken, eta batzutan tokatzen da Madridea, jungera honea, etorri bolo batekin, bueltatu Madridea, horrelakoak gertatzen badia, ere ongi etorriak izango dira. Nire hori dorrea, zuntzitzen dudanean, aire berriak garbitzen ditu nire espana. Nire hori pareta apurtzen dudanean,
Nik galdetu nahiko nizuke aurretik egin zenuen beste antzezlan bati buruz. Lehen aipatu dut IK teatroarekin, Agurtzanen Txaborragarekin, tombolan parte hartu zenuela, Bai. eta gogora ekarri nahiko nuke lan hori pixka bat. Gainera okerrezpanago, pandemia garaian etxean sortzen ari zineten, eta ez dakit ez ote genuen hemendik ere Bai. Agurtzanerekin hitz egin garai hartan, edo lakoren bat, zerbait aipatzeko. Kontatu ezakizu pixka bat, ze uste dut gaia bera ere interesgarria zela, proiektua ere, beste antzerki mota bat agian, kalean ere, montatzen zenuten hor. Kontatu zu pixka bat, bai. Tombola bat zan, eta herriz herri mugitzen ginen, tombola bat montatzen, eta tombola hori izan Europa. Eta Europa tombola bat bezala aurkezten genuen. Eta orduan tombola horretan, aukera dakazu, agian, ez dakit, etxe polit baten bizitzeko aukera, edo agian, patera baten bidaiatu beharra, ez? Orduan da, bizitza tombola bada, eta segun non jaiotzen zean, sari batzuk dituzu, edo beste batzuk. Eta, etorkin buruz hitz egiten genuen, eta nola Europak tratatzen dituen etorkinak, batez ere. Eta orduan, komedia bazan, baina oso komedia beltza, porque gauza potenteak esaten genituen, eta parra iten zenuen, baina, ostras, limitean beti geunden, bai. Eta gero, herri ezberdinetan, bertako pertsona batzuk ere ateratzen ziren zenbaitetan, edo etorkin batzuk, ez dakit bertakoak izaten ziren, edo zuekin joaten ziren, agian ezberdina ziren kasuak. Etorkin desberdin zeuden, eta, Gipuzkoan geunden batzuk etortzen zian, eta Bizkaian bazan beste batzuk, eta, Gipuzkoan 3 etorkinekin lan egiten genuen, eta antzezlan bakoitza bat edo bi etortzen zian, bizkar txandaka egiten genuen. Eta zu horri izaten zinen tombolako, nola esaten zait? Maestro de memoria ateatzen zait, ez dakit nola? Tomboleroa. Tomboleroa, ez? Bai, hori da, tomboleroa zinen. Bai. Eta oroitzapen politia duzu lan honena, edo? Bai. Gaia bera gogorra, baino beharrezkoan ikuste dut ere, ez? Gaia hori buruz aritzea. Proiektu askotan gertatzen da, ez guztietan, baina proiektu askotan gertatzen da, de repente zauden jendeakin familia egite dezula, ez? Eta dubinekin ere gertatzen ari da, baina tombolan gertatu zen eta oso boloak genituenean, elkartzen ginenean, hori zen festa bat, oso pozik egiten genituen boloak eta oso ekipo polita egin genuen, bai. Eta bertan ere festa moduko bat antolatzen zenuten, eta publikotik jendea dantzara ateratzen zenuten. Bai, gaixuak. Ni atera ninduten, ninduzuen, uste duteneko Gilek atera ninduela. Hola, intzun, ezakik justo gorriz nindoan, eta gero zuek ere, eta batik santian, gorriz indoa zelako. Eta esan, ez dakit? Baina ezagutzen zen nun aurretik. Bai, baina musukoarekin geunden, orduan ez dakit konturatu. Uste etzala konturatu. Vale. Eta gero eraziozu galdetu? Ez, eneko izan zen, bai. Ez nik ez baina ni poiskatan nintzen, gero. Ze divertigarria zen dantza, guzti eta horra nintzen, bai, imitatzen. Ondo pasatzen nun, baina beste batzuk ez zuten bat ere ondo pasatzen. Imaginatzen dut, karo, bai. Eta hori ere, horrek ere badaka grazia, ez? Ikustea jende hor sufritzen. Eta egia esan ez genuen, karo, pandemia zalata ezin genuen jende gehiegi kutu atera, porque lehenengo ideia zan jendea ateratzea, jendeakin jolastea. Baina aukera gutxi geneukan. Karo, beste garai batzu ziren, ezta. Bai, gogoratzen dut nik ondo. Baina nik ondo pasa nuen. Salserek hori daukagu. Siniste izu. Eta orain ja bai, bada ezpada lasai gera gaitezen orduarekin, isten jungo gea. Bai. Gainera agendari tarte utzi barrio oraindik. Bai, egia da agenda ipatuko dut. Arte eszenikoen agendare orentxe kontatuko dizuegu eta. Bai, aztutan eugan ja hori egin bar genuela. Gainera, nik hau ja bukatzeko. Enaiz inoiz Dublinen egonera bueltatuko naiz, ze gainera nik antzezlana ikusi nuenean topo egin nuen pertsona batekin, Tolosako pertsona batekin, eta ipatu zidan zurekin ere pertsonaia lantzen aritu zala. Bakizu, esan didala muxu bat emateko zuri. Bai. Erik Probanza, ezautuko duzu ezok ere. Bai. Esan dioto, nean entorrela, eta esan dit, maiozu muxu handi bat. Bai, eta oso polita irutu zitzan, bera topatu, eta gainera esan zidan hori pertsonaiarekin, eta, elkarrekin aitu zinetela, noizbait gelditu zinetela. Bai, normalen kastinak ditugunean, elkartzen gea beti, eta elkar laguntzen diogu, bai. Aspaldi ezagutu zenuten elkar? Nik ezagutu nun Altsasu grabatzen. Bai, telesaia. Intimidazen ere kointzitu duzu, ezta? Bai, baina ez genuen elkarrekin lanik egin. Ez zaudet elkarrekin hor, ja. Eta Altsasun bai, elkarrekin, eta, rodajean kointzitu genuen asko, baina intimidaden. Eta arrezkero hor sortu da laguntasun bat, eta imaginatzen dut, elkar laguntzeko ere, ez? Edo elkarrekin prestatzeko. Eta hori oso polita da, beti pertsona berdinakin gaina gustatzen zaigu besterekin lan egitea, eta hori, badakigu nola lagundu bestea, eta,
asko disfrutatzen dugu, eta hor, beak esan zidan, antzezlana ikusten nintzala, tekstuaz akordatzen nintzen, bai. Egunen baten, zea bat, antzeslan bat elkarrekin. Bueno, bai, baina ez, cover bat behar badet, ja prest dago. Zuzenean berak egin dezake, ez? Testua badauka dagoeneko sartuta. Ikasia dauka. Bueno, gonbidatu egin barko dugu jendea bira, egingo duzuen bira handi horretan, antzokietara hurbiltzera, ez da? Nahi baduzu bota gonbidapena? Bai, bueno, batez ere, esango nuke hori, jendeak parra egin nahi badu, eske hori da, hori garantizatuta dago. Parra egingo duzu, orduan ja besterik ez dut behar. Bai, kere ziurta dezaket, barra egingo dutela. Arratsaldeko 6etarako 11 minutu ditugun honetan, Iñigo Aranburu agurtu egin behar dugu, eskerrak emango dizkigu gaur gurera etortzeagatik, bigarren kafean kafe hutsa gurekin hartzeagatik, eta aitzakia gehiago topatuko ditugu. Bera, uinen bitartez entzuteko edo ikusteko, edota antzokitan ikusteko, hortarako nahiko aitzaki plazaratu digu eta, Iñigo, mila esker. Mila esker, eta laizter arte. Zuei. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaldeko 6etarako 9 minutu esan da bezala, eta bagoaz, aurrera. Bederatzi minutu dozkagu urrengo 3 egunetan izango diren proposamenak zuekin elkar banatzeko. Horrek esan nahiko luke 3 minutu ditugula eguneko, Jana. Ondo. Ondo, ez da. Digun, baina pentsatu behar dugu ere 3 egunak ez direla orekatuak izango. Beraz, oreka bila egin barko dugu, iganderako oso gutxi dago, baina biharko esaterako gauza asko ikusteko. Lehenengoa, Arrigorriagako lombo aretoan, 7 harrietan, lagun beltz asko. Aritu ginen horrekoan ere lan honen inguruan, okerez panaiz? Bai, jazte gutxi batzuk estrenatu zutela. Ramon Ibarrak, Asier Ormazak eta Asier Sotak, antzezten dute obra hau, arrazakeriaren inguruan pixka bat hitz egiten duena, baina komedia puntu batekin edo, ikusi egin barko dugu, ze humore motan abiltzen duten. Hau bai, urrengoa komedia hutsa da, lehendakari gaia. Eta ibibide luzea daramana dagoeneko. Bai, ze da, esakit, iazko hauteskundeetan edo, noiz izan ziren azkenak, hauteskunde garaian goatzen naiz aipatu genituela asko. Esango nuke, zera, jaurlaritzarako, autonomikoak izan zirenean, hori izan zen, COVID garaia pasata segituan, nahiko polemika izan zen, neurriak eta bar. Kasu 2021ko maiatzean izango ziren? Bai, imaginau, badara mate denbora, eta orain hasi dira berriz ere ez, esan dugu agian agenda kontuak orain berriz funtzionatzen hasi direla, lehendakari gaia Ermuako antzokian izango da, atxaldeko 8:30 bihar ostirala, otsailaren 3.
Familia sareka da, honi buruz ere hitz egin dugu, bai ben konpainiarena, familia bat etxean, kasu honetan ere bai, eta bueno, sekretu baten inguruan hitz egingo dute. Andoaingo Bastero Kulturetxean, atxaleko 8:00. Hondamendia lana, hauek ere badabiltza, Zaldibarko kasua abia puntu hartuta, gai ezberdinak lantzen dituzte. Zumaiako Aitamarin izango dira ostiralean 8:00 eta larun batean Berrizen 7:00. Obe isilik, hauek ere duela gutxi estrenatu zuten, Ramon Agirrek eta Itziar Ituñok, eta Gernikako Lizeo Antzokian izango dira ostiralean 8:00 eta larun batean Azkoitiako Bazkartxo udalantzokian 7:00. Eta beste antzezlan bat, Beikozini kabareta trua. Ostiral eta larun batean izango da gaueko 9:00 eta igandean berriz eguerdiko 2:30. Kabaret moduko bada, umorea, musika, erotismoa, gaurkotasuneko gaiei buruz hitz egiteko. Galderatu jana guztu eta gerikoa, Beikozini kabaretatua, ondarroan izango da, Beikozini, bai, hori da, bai. Bueno, igual norbaitek ez du egia da. Arrapatu, baina bai, hola behar luke, ez? Bai, ondarrun bertan izango da, eta hortxe, segurazki humorez, eta hola divertigarria izango den lan bat. Oiana, hartu arnasa. Bai, hartuko dut. Lan asko dauzkazu eta arnasa hartu behar duzu. Hartua. Bilboko BBK aretoan arnasa izango dugu, 7:30 ostiralean. Hori da. Eta aztertuko dute. Pakia behar du, Hasierako soinu hietakoren bat beharko genuke orain, ez? Ez dakiz zintzen. Bai, ongoan, ondo. Bale, ni banoa, zuek bukatu programa gu. Bale, ai. Bueno, baina konta iguzu, arnasa Bilboko BBK aretoan izango da, eta horre, zer gertatzen da arnasarekin zerbaitek asaldatzen gaituenean? Edo apenean gaudenean, edo antxitatea sentitzen dugunean, pixka bat, arnasarekin imaginatzen du mugimendua hortik abiatuko dutela, eta bai, izan daiteke. Bai, eta ariketa polita izan daiteke guztiontzat, ez? Gehiago begiratzea gure arnasketari garrantzi gehiagomatea, eta hortxe kontzentratzea norberarekin, pixka bat. Paraíso de los Negros beste dantza ikuskizun bat, ostiral eta larun batean Iruñako Gaiarren egongo dena 8:00. Maria Pajes konpainiarena flamenkoa da, eta bakoitzaren barne gatazkak erakusten dituen lana izango da. Eta Jarin, obra honi buruz ere ari gara, euskal dantza eta flamenkoa uztartzen dituena, Kukairena, ostiralean 3 eta larun batean 4, Victoria Eugenia Donostiako Victoria Eugenia Antzokian, arratsaldeko 7:00, 7:30 markatu eta larun batean, beraiekin ondoren solasaldia egongo da lana gehiago ezagutzeko. Hau guztia ostiralari dagokionez, baina larun baterako ere baditugu. 4 proposamen, bata lehenengoa Bergarako seminarioan. Hoxe, Toto izango dugu, datorren asteko gure gonbidatua, Mirengo Genola izango da, eta bera dago lan honetan, Asier Hernandezekin batera, Itsasbehera, Donostiako Gaztezenan arratsaleko 7:30, Pez Limbo konpainia Gasteiztarraren lana da, komedia bat, eta existitzeko beharraz hitz egiten duen komedia bat. Eta sexberdinak, baiben, Tantxaka konpainiarena, Mireia Gabilondok zuzendu zuen, 7:30 izango da, Santelmon, pentsatzen dut klaustroan izango dela, ez zuen jartzen non zehazki, baina uste dut klaustroan izango dela. Eta dantza ikuskizun bat ere badago larun batean, eta uste dut beraien bira amaitzen ari dela. Judith Argomaniz dantzariaren lana da, berak sortutako lana, eta Durangoko San Agustinen izango dira atxaldeko 7:00. 4 dantzari eta horrez gain Puibarralek testuak errezitatzen ditu, bizitzaren eta heriotzaren, pertsona baten ibilbidearen inguruko lana da. Eta iganderako proposamentxo bat ere badugu, gorko saio agurtu aurretik, Oiana, Aranguren Ibarreko kulturetxean izango da? Bai, Tarara, kasu honetan ere Ika konpainiarena, gaur desientetan aipatu dugu, Agurtzan Entxaurragak zuzendu zuen lan hau, Max sarietarako oraingo hautagaien zerrendetan badaude, bai aktoreren bat, bai beste pertsonaren bat ere, eta Tarara ikusteko aukera paregabea, euskarazko eta gaztelerako bertsioa zuten aktorez berdinek egiten zutena, kasu honetan euskarazko bertsioarekin aurkeztuko dira, eta ikusi egingo dugu Max sarietarako, aipatu ditugun beste lan batzuetako, badibidez sexberdinak laneko
betiko gidoiarengatik Kepa Errasti eta Telmo Iruretak ere, oraingo hautagai hoien artean beraiek ere badaude, eta besteren bat akaso ere bai, baina ikusi egingo dugu oraindik zein diren azkenean 5 gelditzen diren 5 hoiek edo. Gelditzen diren 5 hoiek ez dakit, baina geratzen diren 2 minutu eskas hauek guk agurtzeko baliatuko ditugu. Oiana Maritorena genbe, arratsalde ona pasa, albada konpainia honean. Hori seguru. Junior Romateti Barguren arratsalde ona pasa, albada konpainia honean, eta mesedez ez zazu esan hori hemendik ies egitean lortuko duzula, ze gaur kaina asko ari ematen, eta... Enaizen besteko kaina baten. Txintxo bortatu nahi. June Romate eta aste lehenera arte, gorez panaiz, ezta? Oiana, zu datorren ostegunera arte. Bai. Besterik ez bada. Eta zuek entzule, bihar nahi baduzue, plazer baduzu hemen arratsaldeko 5 lauak eta 5 izango gara egunero bezala. Orain bai, azken minututxoa, Tony Andersonen Butterflies piano sonata honekin gozatzeko izan ondo. Eta bihar arte jo. Keep calm and bigarren kafea.